Arratsaldeon guztioi zer modu zarete? Gaur abesti batekin hasiko gara aspaldiko partez eta oso erraza izan da aukeraketa. Ea ba, arratsaldeon, gaur urtarrilak 13 eta ostirala, tirapu! Urtarrilak 13 ostirala, urteak ikusi ez zaitudala. Aspaldi honetan ez dizut idatzi, baina behin ere ez zaitut ahantzi. Epa! Nio, lehenbiziko jana ematen hor. Eta egun sorte handia dugu, egunero ikusten dugulako elkar. Eta bihar urtarrilak 14, larunbata derbi eguna Izaskun Moiano zaleekin izan da. Zita garrantzitsua daukagu larunbat honetan Donostian, izan ere Anoetan Euskal Derbia jokatuko da Reala eta Atletiken artekoa, baina partiduaz aparte elektrotxarangak, kontzertuak, herrikirolak, pilota partiduak eta gehiago ere antolatu dituzte, beraz emaitz larunbat honetan Atletik zaleak eta Real zaleak guztiok garaie. Haupa, idazku, guztiok garaie, hori esaten da, ez? Baina guztiok, ikusiko dugu, zer gertatzen den. Aurrei zuzendutako EITB-ren podcast berria da Dodoa. Aurrek ere musikaren bidez asko ikas dezaketelako. Gurekin dira letragilea eta musikaria. Biba Javier Muguruza eta biba Iñigo Astiz. Biba, ze konpainia ederra, pasatzeko eta oso atsegina. Berriz esango dugu, gaur ostirala dela eta norretortzen da biba zuekera ostiraletan izarren hautsa. Albina Stardust. Kaixo, queridas! Bueno, ikusten duzuenez, gaur Gasteizera etorri gara kaiekin hitz egitera. Musika, feminismoa, generoen arteko ezberdintasunak denetarik hitz egingo dugu, ez galdu oraintxe! Mua! Nik arrapatu dut. Biziren. Eskerrik asko. Kafeak geratuko alda. Atzo, anak kafe bat jarri zuen, gaur ere etorri behar du, geratzen ote zaio kafe... kafe berria egingo du noski. Gaur ere kafe testegia Ana Goitiarekin. Hoi ere gaur arratsalderako prestatuta dukaguna hori eta gehiago, baina lehenik eta behin Xabi bertsoa abestu behar dugu. Kafearen bueltan oso ondo, ezta? Bai. Hasiko naiz ni? Tira ba. Biharko partian arira, Maialen? Ados. Zuk zer nahiago duzu urdin ala gorri. Gorritu gabeztak iterantzuten horri. Zuk aukeratu egan edota oskorri. Metafora txarrekin ez zaitez etorri. Orain zuk aukeratu gorri ala urdin. San Mamesko lehoia Anoetako txurdin. Pil bakailau edo txuleta bat gordin. Dena gustatzen zaigu, baina ez dio berdin. Dena gustatzen zaigu, baina ez dio berdin. Eta gustatzen zaiguna arratsaldero zuekin 2 ordu pasatzea da orain hasita 8 arte. Bibagu eta biba zuek! Emakumeak iparrorratzean Kairos erakundea ezagutuko dugu gaur. Grezia eta Egipto aldean aritzen da lanean, baita hemen ere eta beharrezko lana egiten dute. Mirenek beste 2 lagunekin batera Kairos erakundea sortu du Lesbosen bizi izandakotik abiatuta. Besteak beste, hango emakume errefuxiatuei laguntzea dute helburu. Gurekin da Miren Bardaji. Kaixo, Miren. Arratsaldeon, Miren ongi etorri. Mila esker. Azteko, esango diguzu, zesan nahi du Kairos hitzak? Kairos grekotik datorren hitz bat da, gaur egun denbora esan nahi du, baina antzinako Grezian baztaukan bestelako esan nahi bat, eta zan gauza honak gertatzeko momentu egokia. Begira, ze polita. Hango emakumeak ahalduntzeko eta laguntzeko sortu zenuten Kairos erakundea. Kontatuko diguzu pixka gehiago? Hori da. Gu 3 lagun ginen, bertan Lesbosen genbiltzan lanean, proiektu ezberdinetan ez, eta han Lesbosen
Momentu batean bizizan zian 20.000 pertsonatik gora errefuxiatu kanpamendutan. Orduan, han ematen zen eskubideen urraketa sistematikoa zen, eta horri ikusten bai emakume kolektiboa askoz ere zaurgarriagoa zala ez, indarkeria espezifiko bat pairatzen zutela, eta honen aurren bai behar bereziak zituztela. Bertako emakumeekin proiektu ezberdinen bidez kontaktun ginela, hor sortu genuen lantalde bat, komentatu bezala, alduntze hortatik anez, prozesu emantzipatzaile bitartez, akompainamentu bat egiteko eta ekintza edo jarduera ezberdinak antolatzeko. Aurrez, 3 urtez, egondakoa zara Lesbosen, okerrez pagaude. Zertan aritu zinen? Zein izan zen bertan zure lana? Ni Lesbosera jo nintzanean, hasiera batean jo nintzen kirolan proiektu batekin. Kontua da Lesbosen ez, proiektu psikosozial asko daudela. Azkenen, jendea inbeste denborantzear egondan kanpamentutan bizitzen, erakunde pila bat eta proiektu pila bat zeudenan. Orduan niku nintzen ara, koordinatzaile moduan ibili nintzen lanian, eta guk eskaintze genuen zen, espazio bat eta azkenen tresnak edo materiala, pertsonak kirolarloan antolatu eta espazio bat sortu, jarduerak antolatzeko, eta elkar ezagutzeko pixkat komunitatea egiteko, eta egunerokoan zeo zer egiteko aukerare bai izan zezaten ez, azkenen kanpamentu haietan bizitan isolatuak gelitzen zian, ez zazkaten zerbitzuak, ez zazkaten eguneroko horri aurre egiteko, nahiko egoera txarrian zuen, ordenekin integen unatzen pixka bat, egunerokotasunen nolako bultzada bat eman, eta behaieire bestu akompainatu, eta momentu hon batzuk igaro guztiak batera. Moriako kanpamentuan sute handi bat ere izan zen, zu bertan lekuko izan zinen nolabait? Bai, hori da, 2021 batean izan zen, irailean, orde bai eman zen kontestu bat nahiko egoera jasan ezina zen, eta hori ez, 20.000 pertsona zeudelan sute bat gertatu zen, eta momentu hortan gehatu zian, jendeak desalojatu berri izan zuen kanpamentua, askok ez bere gauza guztiak atzean utzi berri izan zituzten, eta hor gelitu zian errepidean blokeatuta 10 egunetan zehar. Orduan, egorare bai latza izan zen ez, hasiera batean gaina autoritateen partetik anetzan inolako laguntzarik egon, hor bertan ginen erakunden artean, mantolatu berri izan genuen gure artean, asistentziari emateko ez, bai janari aldetik, bai produktuen aldetikan, orduan, Kairos bezalare bai gu gainotzeko erakundekin batera, olako distribuzioa handi bat antolatu genuen, bertan zeuden pertsonek izan zizkiguten eskariekin. Eta emakume asko oso egoera txarren geratu ziren? Bai, azkenen emakumeen egoera olako testu ingurutan beti da ez, zaurgarrigoa, eta kasu horretan ere latza zen, bai. Gaur egun zein da emakume horien egoera? Egia da dibidez sutea gertatu ondoren, ez, Moriako kanpamentua inkritikatua izan da, eta hain izan da ere bai, gauzak gaizki egitean adibide bat, ez. Hor bat zirudin igual sutea pasata gero, bestelako zea bat, irtenbide bat hartzeare bai egon zitekela, baina intzana izan zen azkenen beste kanpamentu berri bat eraiki. Orduan, nahizta esatez zuen, kanpamentu honek baldintza hobeak eukiko ditun, bertan bizidian pertsonen arabera, hau etzan olako ikan etzan ola izan, inkluso, egoera daientzako ere okerragoa izan zen, orduan, gauzak ez dira oberatzun, ez nahizta hor badirudin badagola ikasteko hainbat material eta esperientzia badazkagula, baina badirudi errealitaten ez dagoela horretarako interesik eta egoera antzekoa. Miren, Lesbosen beste 2 lagun ere ezagutu zenituen, eta nondik nora bururatu zitzaizuen Kairos erakundea sortzea? Leheno komentau bezala ez, hor emakumeak
nola indarkeri espezifiko eta behar espezifikoa zituzten, gero ere bai COVID-an garaian Moriako testingura pixka, okertu intzan bai bertako egoera ez. Orduan hor emakumeen artean, guk ezagutze genituen emakumeen artean, bazego nolako beharra edo nahia ez, komunitateari laguntzekoa. Eta, azkenen nola gure bai espazio seguru bat sortu genuen gure artean, hor bat zegonde bai indar bat, guazen goera usalatu, guazen honekin zeuzeitea. Orduan horra hasi ginen, batzuk juntau ginen, eduki genuen arropak eta produktu higienikoak distribuitzeko aukera bat, eta distribuzioaren bitartez hasi ginen pixkanaka, gurekin lan itazuten emakumeak nola kanpamentuan bizizian, hasi zian euren komunitateen artean pixkanaka jendean gana hurbiltzen, beharrak detektatzen, eta pixkator sare bat osatzen. Orduan, distribuzio honek eman zigun aukera, kasu ezberdinak ezagutzeko, eta kasu hauen bitartez ikuste genuen, honek agian behar berezi batzu dauzka, referitu dezakegu pertsona hau, organizazio espezifikoki hortan lan egiten duen erakunde baten gana, ikusi detektatu genitun behar bereziak, eta gero gure artean bai, alako babes komunitario talde bat sortu genuen ez, eta antolatzen genituen formakuntzak, sortu genuen espazio seguru bat beharrak kontatzeko, edo partekatzeko, denon artean informazioa lantzeko, edo egunerokoan sentitzen genuen eta zitzeiteko. Eta gero beste puntu garrantzitsu bat bai izan, hango egoera nola baitere salatu egin bertzala, ez azkenen onartezina da gertatzen nahi dana, nola dagonde bai egoera isilaraztia edo izkutatua ez orduan, behaien aldetikan ere eurak gogoaz daukaten, salatu, denuntziatzeko eta eraldaketa bat edo gizartea esnatu eta indezagun zeo zer honen aurrean ez orduan, hortan ere ibili ginen eta lehen pertsonan ez, aukera euki genuen bai, espazioz berdinetan pixkat egoera gizarteratzeko. Beharrak detektatu zenituztela, diozu, ze behar detektatu zenuten? Anitzak, askotan izaten zian, bai, behar psikologikokin agian lotutakoak, edo baina askotan ere, azkenan dago jende askore bai bakarrikan bidaiatzen duna, bakarrik iristen dana, ez daukana komunitaterik, ez da askotan ere eta komunitate baten beharra edo jendearen gande bai konfiantza eukitzeko eta seguru sentitzeko behar hori, eta azkenen bai bestelako indarkeriak ere detektatu zian. Kanpamentu hauetan dauden asko asilo politiko eskatutakoak dira, ez da? Bai. Eta asko gez hori da, bere garaien iritsi ginean 10.000 pertsona zian, gero 20.000 iritsi zian, azkenen jendea ona datorrez, iesi edo babes bila, eta hemen aurkitzen diana da, olako, Grezian asilo prozesuak kolapsatuta zegoen, haure bai azkenen, Europako migrazio politiken estrategia moduan, estrategia dela ere bai esan daiteke ez nola mugak externalizatzearekin batera eta olako errezepzio zentroak olako egoretan izan da, ere bai argi eta garbi erakusten duen zein dan bai Europak edo ematen duen erantzuna. Zuek instituzioi zer eskatzen diozu, Bai, guk Kairosetik hande bai kutsu politikoa eman nahi diogu, ez? Iruditzen zaigu hemen gertatzen dian indarkeria hauek ez diala kasualitatea, baizik eta, sistemakikoki eta arazo estrukturalak dialare bai, eta, hor badagolare bai intentzio bat edo intentzionalitate bat edo nolabait onire bai aurre egiteko baliabideak badaudela eta, erabili berko liratekela. Miren, Asier gure bide lagunari iritzia eskatuko dio orain. Asier Maia, arratsaldeon, zu Gasteiztarra izan da, badakizu Gasteizen ote dagoen Lesbosekin elkarlanean ari den elkarterik edo erakunderik?
Nidaki dara, txaldean guztioi, nidaki dara propio, lesbosekin lan egiten duen elkarteik ez dago, bai, izan ditugu, zaporeak elkartean bitartez, izan ditugu zenbait kanpaina, jasotzeko unean, janaria, jasotzeko jantziak, zapatak, eta bilketa edo bazkide prozesuak egiteko guztiekin, ez? Orduan, baina propio nik ez uste dagoenik, ez? Baina ni bat nator, Mirenek esan duenekin, ez? Nik uste transmititzen dena Lesbos bezalako kanpamentuekin eta, bere garaian Jugoslavia zaharraren gerra zenean, izan da hor non dago muga eta ze harrera egiko zaien hauei guztiei, ez? Eta transmititzen duen horre, alde batean daukagu Melillako esia eta beste batean daukagu halako egoerak non pasatzen utzi bai edo akegatzen utzi bai, baina geroan pairatzen dituzten egoerak nahiko lazgarriak dira eta batzutan bere herrietan bezain lazgarriak dienak, ez? Hoxe da lehenengo kontzientzia eta gero laguntza, ez? Kontzientziarik gabeko laguntzarik ez da aliatuko. Asier Maia, eskerrik asko, berehala izango gara berriz ere zurekin, eta miren, Malen jarriko izu ondoan ezagutzen duzu eta badaukalako kontatu eta lagunduko digu. Zaporeak elkarteko koordinatzailea izan da Lesbosen eta Kairos erakundeko koordinatzaileetako bat da. Berak dio, jendeak ez duela ezertxo ere sentitzen errefuxiatuak itotzen ikusita. Gurekin da, Malen Garmendia. Kaixo, Malen, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, Malen. Mila esker. Malen, Kairos erakundeari buruz ari gara, hitz egin dugu desente. Zuke zer gehituko zenuke, azalduko diguzu zuen proiektua zer den, beste zerbait gehitzeko baduzu? Bueno, azkenean Mireneko oso ondo azaldu du, ez? Gure testu ingurua bizitu dugunetik, ez? Badauka zer esan handia, eta batez ere gustatzen zaiguna da puntu handia jartzea politikoa den horri, ez? Ez dela anekdotikoa gertatzen den guztia, ez? Emakumeek pairatzen ditugun violentziak ez direla egunen baten gertatutakoak bakarrik baizik, eta sistematikoki gertatzen dienak eta sufritu behar ditugunak, eta horrek plan bat daukalatzean, ez? Kairos erakundeak aurrera aterna dituzuen proiektuen artean bada bat Egipton kokatua dagoena, ez da? Nola da? Ibairat, horrela esan behar da? Albairat. Albairat deritzona, ez da? Esango diguzu, zer den zertan datza proiektu horrek? Bai, azken finean gu beti egon gara mugetan, ez? Eta trantsitoan dauden emakumei nolabait bidelagun bezala egiten. Baina hortaz ere konturatu gara, beraien herrialdeetan, ez? Izatez diren herrialde horietan ere badaudela nolabaiteko violentziak, eta emakume hauek mugitu egiten direla zerbaitegatik. Hortaz, interesgarria iritsi zitzaigun baita ere, joatea pixka bat beraien jatorriko herrialde hauetara ikustera zeintzuk diren errealidade ezberdinak. Orduan, 2022an hasi genuen proiektua Egipton, eta han joan ginena da Egiptoko hegoaldera, bertan espazio rurala da, pixka bat hirietatik apartatua den espazioa, eta bertan ikusi genuena da oso ohikoa dela eta praktika iaia 100% emakume guztiek pairatzen dutela mutilazio genitala. Hortaz, bertan atentzioa deitu zigun eta pixka bat gehiago jakin nahi genuen. Hortaz, sortu genuen pixka bat nolabaiteko komunitate mugimendu bat ezagutzeko zein zen beraien errealidadea. Bai, ikerketa alorretik eta baita ere ezagutzeko eta beraiekin egoteko, ez? Orduan, hor hasi genuen proiektua, ikuste genuelako, bazegoela olako mugimendu berri bat hirietan, praktika hauek gelditzeko edo, baina etzela iristen hainbeste kanpoaldetako errisketara. Baina ablazioa, klitoriaren ablazioa, ez dago debekatuta Egipton? Bai, izatez 2008an debekatu zen, baina ikusten da praktikak jarraitzen duela. Eta gainera orain, debeku honekin, guztiz alde gaudela, baina debeku honekin gertatzen ari dena da praktika hauek klandestinoki egiten direla. Hortaz, arriskutsuagoak direla emakumeentzako. Orduan, pixka bat errealitate horiek ezagututa, saiatze garena da emakume horiek espazio seguru bat sortzen emakumeentzako, naiz eta konturatu garen ere
zaila dela emakumeen gana iristea. Orduan oso garrantzitsua iruditu zaigu baita ere gizonekin lan egitea. Ze realitate honen kontrola edo eta ikusten duguna da, hemendik irteteko zeresan handia daukatela gizonezkoek. Hortaz, generazio berriak ez, gizon gazteak diren guzti hauek, beraiekin sortu dugu baita ere espazio bat ikasteko, hitz egiteko, ezagutzeko beraien errealitatea hobeto, baina batez ere beraien artean ere sortzeko horrelako eztabaidak, ikusteko zergatik egiten den eta ze zeresan daukaten edo ze ardura daukaten beraiek kontestu honetan. Gizonekin hitz egitea oso garrantzitsua, batez ere legeak debekatzen du, baina aurrera eramaten badira praktikak horrek esan nahi du oso errotuta daudela horiek euren gizartean, ezta? Hori da, guztiz. Oso zaila da kulturalki zerbait aurrera eraman denean eta normaltzat eman denean horri buelta ematea, ez guri ere kostatzen zaigu. Eta jakin behar dugun guraso horiek edo familia horiek praktika hauek egiten dituztenak beraien alabei izatez, oberena nahi dutela alabarentzat, ze askotan ere familia hauek kriminalizatu egiten dira. Hortaz, jakin behar du baita ere gure ikuspuntutik ez hori egiten, ez kriminalizazio hori jartzen guraso eta familia hauen esku baizik eta sistematikoki ez ze gertatzen den eta gehiago espazio horiek sortzen gogo eta hauek aurrera emateko. Zuek emakumei Kairora laguntzen diezu, zertara? Bai, proiektuaren zatietako bat ez, bada espazio sortzea gogoeta hori martxan jartzeko, baina baita ere emakume hauek nahi badute kontsulta bat eduki mediku batekin, jakiteko ea nola dauden, ze aukera dauzkaten batez ere. Gu saiatzen garena da bide hauek ahalbidetzen. Emakumeek nahi izan ezkero medikuekin hitz egin, jakin ze aukera dauzkaten, bai edo rekonstrukzioa egiteko, klitorisaren rekonstrukzioa egiteko, edo eta informazioa edukitzeko, ez? Guretzako garrantzitsuena da informazio hori transmititzea eta ahalbidetzea. Orduan, bai egiten duguna da, bai ekonomikoki eta bai psikosozialki behar izan ezkero lagundu El Kairora hiri handia dela eta azken finean zaila da bide hori egitea hegoaldetik. Orduan, pixka bat bultzatu egiten ditugu nahi izan ezkero bide hori egitera eta kostuak kubritzera. Bai, eta bat da min fisikoa, ez da? Sufritu dezakete min fisikoa, baina laguntza psikologikoa ere beharko dute. Guztiz. Azken finean, gauza bat da, ez duzula mina sentituko emakume askok bidaia hau egiten dutenean edo eta kontsulta medikoa nahi dutenean gehien bat da mina daukatelako, deseroso daudelako, edo eta esan bezala, era klandestinoan egindako ebakuntzak direnez, infekzioak daude edo eta osasun arazoak, ez? Orduan, nahi dutena da, bertara iritsi, min hori kentzeko. Eta fisikoa bada, ez? Mina agian kenduko dizute, baina egia da, behar dela, ez? Horrelako alduntzea, esaten genuena, jakiteko beraien gorputzaren nolabait jabe beraiek direla, ez? Eta beraien gorputza maitatzeko berriro ere, ez? Beste era batera. Hori importantea da, beraien burua berriz maitatzea, beraien gorputza berriz maitatzea. Bai, hori da, azken finean zu jartzea zentroan, ez oso zaila da, eta gainera gu ezin gara gure kontestutik bertara joan eta esan nahizue, daukazue eskubide hau edo egin dezakezue hau, baizik eta gehiago entzutea eta bidelagun egitea prozesua bakoitzarena da. Proiektu gehiago ere badituzue abian, Lesbosekoarekin elkarlanean, zertan datza horrek? Bai, behin ez dugu deskonektatuko Lesbosen, azkenean bertan ezagutu ginelako eta kontekstu hori benetan ezagutzen dugulako, ez nola den bertako errealitatea. Orduan kontaktuan jarraitzen dugu, bertan dauden pertsonekin, eta batez ere garrantzitsua iruditzen zaigu bertara begirada jartzea, ze ikusten dugu tendentzia oso handia horrelako espazioak replikatzera. Eta iruditzen zaigu, alerta pizten digu behintzat guri, ez? Europan zehar, bertako politikek argi eta garbi uzten dute, horrelako espazioak ez ditugula kriminalizatzen, ez ditugu erreparatzen, ez gizarteak, ez herritarrok, ez da politikoek ere, ez? Ikusten dugu alderantzizko tendentzia hau da. Nolabaiteko anestesia dauka gizarteak, ikusten dugu eskubideak urratzen direla, ikusten ditugu Moria bezalako imaginak, eta hala ere ez gara altxatzen, ez dugu ezer egiten. Orduan, garrantzitsua iruditzen zaigu, intzidentzia politikoa eta ikerketa egitea aurrelako espazioetan, ze azkenean errepikatu egiten dira. Ez da hemen geldituko, ez da Lesbosen geldituko, baizik eta ikusten dugu honezkero, Frantzian ere horrelakoak egiten ari direla, Alemanian ere, hemen ere, Espainia hegoaldeko, esango genuke iritsiera puntuetan ere, orduan benetan iruditzen zaigu garrantzi eman bertzaiola egiten ari diren honi, ez? Eta izutu egin behar garela berriro ere. Zentro horiek emakumeentzat seguruak dira?
Ba ez. Mirenek aipatu duen bezala, eta hortan datza baita ere gure ikerketak, ez? Fokua hor jartzea. Ze nola topatzen ditugu emakume hauek espazio hauetan. Eta ea benetan erreparatzen denea, begira da feminista batetik ere egiten diren espazio hauek, ez? Eta ikusten duguna ez, tendentzia da, individua bakoitza kriminalizatzea, batez ere gizonei ematea espazio gehiena, berehala beraiek ere hartu egiten dutelako, hortaz, garrantzitsua iruditzen zaigu hori dokumentatzea. Eta beraz zer dira, Europako migranten joan etorriak kontrolatzeko zentroak? Bai, nolabait egiten dutena da, migrazioa saiatu egiten direna da, externalizatzen. Hau da, mugetan gelditzen. Lehendabizi ez daitezen iritsi, baina gero iristen badira ez ditzagun ikusi. Hortaz, erabiltzen dira mugako herrialdeak, mugako espazioak, erretentzio hori egiteko. Hortaz, bertan egiten diren praktikak ikaragarriak dira. Violentzia bertako pertsonengan eta emakumeengan ikaragarria da. Eta azkenean dena da ikusezina. Ze ez ditugu ikusten gure kalean hainbeste, ez? Hortaz ez gara izutzen. Dira praktika batzuk oso izkutuan gelditzen direnak. Orduan horrelako detentzio zentroek egiten dutena da migrazioa benetan eutsi. Gainera, baita ere ikusten dugu tendentzia politikoki saiatzen direla adibide bezala jartzen. Ikusi ze gaizki tratatuko zaitugun, esan zure lagunei ez etortzeko. Ez duela funtzionatzen, argi eta garbi ikusi dela ez duela funtzionatzen. Baina hala eta guztiz ere ez, jarraitzen dute kriminalizazio honekin, ikusten dugu baita ere deshumanizazio handia dagoela horrelako espazioetan. Hemen ere egiten duzuela, na? Irun eta Hendaiako mugan, zertan ari zarete? Bai, proiektu hori, azken finean atera da, ni irundarra naiz, eta Irungo Harrera Sarean ere parte hartu dut, eta, mugak ezagutzen ditugunez, nola ez begiratu gure mugara, ez? Muga hau ere bada muga, eta violentzia asko ere sufritzen dituzte pertsonek, hemen trantsito hau egin behar dutenek, ez? Gu txuria izan da ez daukagu arazori, guretzako muga ez du existitzen, baina beltza izan da argi eta garbi ikusten dugu muga badagoela. Eta egiten dituzten praktikak, bai Frantziako jendarmek eta baita Espainiako eta Euskal Herriko poliziek ez direla justuak eta ez direla legalak. Orduan, garrantzitsua da guretzako muga honi begirada potente bat jartzea eta baita ere hegoaldean dagoen mugari, ez? Ceuta, Melilla eta Kanariasen gertatzen ari den guzti honi. Irakuriko dizugu zuk esandako esaldi bat ez da berria, baina zurea da, esaldi gogor bat, honela dio, jendeak jadanik ez du ezertxo ere sentitzen migrantea itotzen ikusita. Bai, latza da, eta niri ere kostatzen zait entzutea. Ze azken finean ni ere identifikatua sentitzen naiz batzuetan hitz horiekin. Egia da, notizia asko jasatzen ditugula eta askotan anestesia modu honetan sartzen garela, ez? Ulertzen dut, alde batetik aurrera jarraitu behar dugulako, baina nola ez gelditu batzuetan, ez? Gure realidadea edo eta gure frenesi hau entzuteko eta benetan begiratzeko gure alboan ze gertatzen ari denez. Eta egia da, nola bait txikitatik txertatzen dugun zerbait dela, ez? Noski gure privilegiotatik datorrela, baina agian beltzaren bizitzak ez duela txuriarenak bezala balio. Eta hori egunerokotasunean argi ikusten da, eta horrelako espazioetan batez ere. Hortik dator mezu hori. Proiektu asko dituzue eskuartean, horientzat guztiarentzat diru sarrerak ere behar dira. Nola lortzen dituzue, crowdfunding bat baduzue, okeraz baldin banago? Bai, crowdfundinga jarri dugu martxan, garrantzitsua iruditzen zaigulako eta azken finean behar dugulako nolabaiteko sostengu ekonomikoa proiektuarekin aurrera egiteko. Eta bai alde batetik, Egiptoko gastuak emakume guzti hauei El Kairora emateko behintzat aukera joateko, eta baita beste praktika guztiak aurrera jarraitzeko, ez? Orduan, crowdfundinga daukagu, oraindik ere irekia dago, orduan, animatzen ditu jende guztiak, alduten einean, behintza bada ere partekatzen, guretzako laguntza handia da. Orduan, ea gure sare sozialetan sar daitezkeen, eta bertan dauzkagu link guztiak partekatu izateko. Miren eta Malen, haze indarra transmititzen duzuen, zuen hirugarren kidearekin sortu duzuen proiektu honekin. Lesbosen ezagutu zenuten elkar? Bai. Hori eman dizue, Lesbosek, ez da? Noski. Elkar ezagutzea, eta elkarrekin proiektu hau eraikitzea, ez da? Miren, ez duzu erronka makala hartu? Ez lan desente dakago, bai. Eta nola ikusten duzu etorkizuna, aurrera begira, proiektu honekin? Gogotxo gabiltza egia da. Behin Lesbosetikan etorri ginean ez, gogoa geneukan ere proiektuarekin jarraitzeko, ez ginen fisikokian, eta orduan, bueltakare bai ibili ginen nola jarraitu. Hori Irene azkenean
Egiptora juntzan, baina, bueno, gure bai konexio horrekin jarraitzen dugu, eta, bueno, ikerketa lan horietan buru belarri gaude. Bueno, zuek laguntzeko erabaki hartu duen beste pertsona bat izango diogu etortzeko. Tomas, Sahararekin elkartasuna Lasarte Horia elkarteko kidea da eta Kairos erakundeari laguntzen ari dira, diru bilketa egiteko eta bar luze batekin. Gurekin da, Tomas Arruti. Hau, Tomas. Arratsaldeon. Ongi etorri. Bardin. Tomas, zuek nola jarri zineten Kairos elkartekoekin harremanetan? Nola sortu zen txispa hau? Bai, bueno, hasieran egia esan da, bueno, hor Lasarte Horian Jose Maria Gerretxe Porrotx eta Leire Elizegi bizipozakoak gai hartu zuten. Eta orduan egin zutena izan zen, bueno, elkarte ezberdinekin jarri harremanetan eta bilera batzu sortu zian. Hor barne, miren, gurasoak ibilizian baita ere, eta hortikan, aber nola genekagun herri mailan diru laguntza sortzia bideratzeko proiektua. Orduan ideiak juntzian ateatzen, eta erabaki genuen, jaialditxo baten bitartez ibale diru lortzia. Eta horrekin, aurrea jarraitu genuen, eta 2008ko abenduak 10-an, genuen jaialditxo bat herrian, arrakasta handia izan zuen, eta danak oso pozik emaitzarekin. Hainbat elkartu zineten Kairosi laguntzeko zuena, hain justu Saharari elkartasuna bideratzen diona da. Bai, hoi da, azkenean elkartu ginen, Lasarte Horiako elkarte ezberdina ginen, eta hoi, dozena bat elkarteo izango ginen, eta jaialdia aurrera eman genuen, eta bertan, aukera auki genuen, diru laguntza lortzia, baina ja baitare gure jaialdian elkarte bakoitzak ze egiten degun, zendan gure lana elkarten barrun, ez da? Normalean elkarte bakoitzak nahiko lan izaten du bere burua aurrera ateratzeko, ez da? Eta hemen atentzioa ematen duena da eta zorionerako, elkarte desberdinak elkartu zaretela beste elkarte bati laguntzeko, ez? Hoxe, bai. Horrek Lasarte Horian esan nahi du elkartasuna badagoela. Bai, eske gaina lortu deun taldia potentzial handiko elkartasun taldia da, zergatik. Guain nola bideratun deu laguntza Kairosen proiektua eta bideratzeko, bai, guain daude desatibatuta, baino kapazitatea dakagu beste elkarte bat, oso biltzen genean bilduta elkarte bati beharra sortzen baldin bazaio, hor aktibatuko gea eta horrengo gea elkartasuna adierazten hori argi eta garbi dakagu, bai. Diru bilketa egiteaz gain zer gehiago lortu duzu, Kairosen alde? Bueno, herri mailan, zabaltzia ze realitatea dauden munduan, bai. Eta jendia azkenean kontuatzea, zergatik batzutan, informazio eskasa iristen zaigu, eta, iristen ginen lekuta zabaltzia informazio, bai. Hor jaialdi bat aipatu diguzu, abenduan egindako jaialdi bat, nolakoa izan zen? Jaialdi hori, ze jaialdi mota izan zen? Bai, azkenean izan zen, gonbidatuak, egon zian Porrotx Marimototx, Joseba Tapia, eta gehon ginen elkarteko bakide bakoitza, hartzen genuen gure espazioa, pixkat, esplikatzeko gure lana zein dan, eta, izan zen. Tomas, zuk ezagutzen duzu? Esate baterako Lesboseko errefuxiatu kanpamenduen egoera zein den? Hombre, guain gehiago ezagutzen dez, zergatiko gertutikan tokatu izan zaigu bizitzea, bai. Nire kasuan Saharako errefuxiatukin lan hain dut, baina guain, informazio gerturago dakat, bai. Osago izker. Aipatzen zenutena, ez da, jendeari visualizazioa ematea garrantzitsua da, baina gero harremanak sortzea ere, bai, eta zuek harreman sare bat sortzen ari zarete. Hoxe, bai, eta horrekin aurreagoaz, eta de hecho, gehoin genuen beste Euskararen maratoian, lehen urteko urrian, 22 eta 23 ustetik izan zala, horre parte hartu genuen, eta berriro bildu ginen, jaialdi hortan parte hartzeko. Eta elkartia, dozena bat izango ginen aurreko jaialdian, eta hor beste 4 elkarte gehiago sartu zian. Ordu nahi geha, sarea handigua izan eta erantzun handiko taldea, bai. Tomas, lehen aipatu diguzu gaur egun garrantzitsua dela Sahararentzat?
Bai, barkatu? Gaur egun garrantzitsua dela, Sahararentzat. Bai, hoi da, bai, aprotxatu nahi dut, esatia, gaur justu, egiten nahi dira, daglan, kampamentutan nahi dira etxen Frente Polisario namasak garrango kongresua. Bertan, agente internazional irurendik gora espero dira, eta zoritxarrez erabaki gogorrak ibalateako jaurtik eta adi egotia eskatuko nioke biztanlari, segatik hor daramate 2 urte baino geixeo gerran eta hildakoak aidioten, bai saharauerrak, bai marokierrak eta baita zibil saharauerrak. Orduan egoera okertzen nahi da, eta saharauerrak argi eta garbi dakate, irtenbide bakarra independentzia dela. Orduan horrekin ikusiko dugu, datozen astetan, hilabetetan, ze norabide hartzen duen egoera. Ea gaurko bilera horrek zer ematen duen. Tomas, zuri horrelako proiektuetan parte hartzeak zer ematen dizu? Nei, pertsonalki aberazten dit, pila bat zergatik ezagututxut, beste elkarteko eta beste kideen errealitateak. Nei pertsonaki asko aberaztu dit, bai. Miren eta Malen, zuei zer ematen dizu, horrelako erakunde batean aritzeak? Zaila, asko, noski asko. Azken finean, askotan tokatzen zaigu ez, sufritzea eta horregotea borrokan lehen dabitziko hilaran, baina baita ere konstiente gara guk badaukagula nola baiteko struktura sostengatzen gaituena, ez? Baina azken finean, ematen digu aukera nik uste dut, edo niri behintzat, dekonstrukzio hori egiteko, ez? Jakiteko nola egon bizitzan, ezagutzeko beste realidade asko, eta realidade guztiak badaukatela espazio, eta realidade guztiak ondo daudela nola baitez, badaukatela beraien borroka, baina azken finean borroka bat beraiek ere bideratu behar dutena nola baitez. Asier Maia, Euskal Herrian kontziente ote gara emakume errefuxiatuek bizi duten egoeraz? Ezetz esango nuke, esan nahi dut, baietz eta ezetz batera, ez? Baietz, alako gaur hiru lekukotza hauek entzunda, ez dut uste hor bestaldean gaudenok inor indiferente gera daitekenik eta honek ere balio du biztaratzeko eta kontzientzia sortzeko. Baina neurri berean, guztet Malenek aipatu du, ez? Azkenean gu babestuta gaude, hemen gaude tortillaren alde goxoan, eta orduan batutan hori, hainbat berri entzun eta gero, hainbat egoera ikusi eta gero, anestesiatuta moduan gaude. Baina ez dugu astu behar, emakumeak edozein konfliktotan dira gehien sufritzen dutenak. Ez bakarrik epe laburrean, denok dakigu sexu abusuak eta bestelakoa daudela, adibidez, epe luzean ebai, besteak beste emakumeak direla hezkuntzarako bidea urratuta daukaten lehenenkoak, ez? Orduan, ez da bakarrik konflikto batean dauden egoera zuzenekoak eta momentukoak, ez? Epe ertainera eta epe luzera jartzen zaizkien mugak dira bizitza osorak oztopu. Eta hori nik ustez, mezu bat baldin badago hor, horri aurre egin behar zaio. Eta bakarrik lehenengo momentuko laguntzak eta lehenengo momentuko premiazko arreta, ez? Epe ertainera eta epe luzera dagoen arreta hori ziurtatzeko emakume horiek bizitza duin bat izan ditzaketela. Eta ez da bate errez. Orduan, hiruroi zorionak, hiruroi eutxi zuen proiektuekin, eta gu bestaldean ere hemen gaude pixkat gure aldetikan alde una jartzen, ez? Era bada batzutan dirua edo kolaborazioarekin. Asier Maia, eskerrik asko gaur gurekin izatearren eta ongi bukatu astea, mila esker ongi izan. Eta zuek, Kairosekin noiz aterako zarete berriz Atenasera edo Kairora edo dena delakora? Bueno, Laister. Laister. Orain pixka bat ari gara baita ere proiektua hemen ondo programatzen, ez? Atzeko lan guzti hori egiten, baina... Gure laguna datorren astean bueltatuko da, berriro berartuko du emakume talde honekin de bai prozesua, eta gure bai, ikerketak bidaratzeko ere bai, martxan gaude horrekin, eta bixe. Zuek orain artean lokatzetan, esan dezagun, lokatzetan aritu zarete lanean, falta motatzen da hori? Orain hemen Euskal Herrian zaudetenean, han bizitako hori?
Arraroa, hango ritmoa oso frenetikoa izan da, eta gauza asko biz izan ditugu, baina, bueno, agian ere beharra zegoen ere pixka bat bertatik atera. Konektatzeko, ez da? Bai, pixkat pentsatu, lurrartu, pentsatu, beste perspektiba batetatik ikusi, ez, antzaudenean ere sartu zehalako burbuila batean, ez, eta, bueno, pixkat beste distantzia batetik hartu, eta ere bai pentsatu nola jarraitu ze hurrengo pauso eman, eta gauzak argiago edukitzeko. Miren, Malen eta Tomas, biba zuek, dira hitzik egokienak egiten duzuena eskertzeko, eskerrik asko denagatik, eta nahi duzun arte. Mil esker. Eta aurrera jarraituta, Izaskun Moiano Donostian izan da, eta biharko derbiari buruzko bideo bat ekarri dugu. Larun bat honetan Euskal Derbiaz aparte gehiago ere disfrutatzeko aukera izango dugu kontzertuak, elektrotxarangak, pilota partiduak, herrikirolak eta bar Euskal Derbia partidu bakarra baino gehiago delako. Ikusten duzuen bezala azken prestaketa lanak egiten ari dira, baina zaleak prestal daude Euskal Derbirako, galdetu dezago. Derbia bizituko duzu, larun batean hemen izango zarete? Bai, hemen gara bai. Bueno, ikasten, baina bai. Ai! Azterketa garaian tokatu zaizue derbia, haserre ordua. Piskat, triste. Larun bat honetan zira importantea daukazu. Bai, bueno, ni anuetan lan iten dut, asea que... Orduan bertan izango zara bai ala bai. Bai. Anuetan kamarero moduen nau. Orduan lortuko izkidazu sarrera pare bat? Ke ba, ez ditu ni lortu? Saiatuko naiz, baina ez dut uste. Atletikeko lazartzen baldin badu zer egingo duzu. Ospatuko duzu. Claro, bai. Zuek enongoak zarete, Ni Arrigorriagakoa. Arrigorriagakoa atletik zalea da? Atletik zalea, bai. Bilbotarrak horrek esan nahi du, larun batean atletikekin joango zaretela. Hombre, Irungo. Atletik zalea? Bai. Nola daramazu atletik zalea izatea Donostin? Ondo, oso ondo, bai. Bai, ondo hartu zaituzte eta bar. Bai. Ez dago klasekidekin pikerik eta horrela. Ez, momentuz ez. Nongoa izatez? Realikoa. Lekuz esan nahi duen, baina... Lasartekoa. Zu atletikekin, Realarekin? Realekin. Hemen daukagu derbiaren adibide garrantzitsu bat. Atletik zalea eta Real zalea. Eta lagunak zarete. Bai. Elkarrekin bizituko duzu partidua? Bai. Wow! Bizitu egiten duzu futbola, gustatzen zaizu? Aldudanean juten naiz. Larun batean joango zara? Ez. Ez duzu sarrera lortu bere? Ez dut. Bai, bihar joango naiz partidura. Joaten zara kasunetan esan mamesera? Bai. Batean bai. Gustatzen zaizu zelaieko giroa? Niri bai, asko. Neskak, zuek partidura edo girora, edo ze asmo? Girora. Giro ezin hobea bizituko dugu kanpoan, ze kontzertuak, pilota partidak, herrikirolak, sekulako egitarau potentea antolatu dute, ze iruditzen? Ondo. Animatu behar da eta jende atera behar da kalera. Festa gogoa dagoela ikusten da eta ospatzeko ondo dago. Bai, irabazten baldin badu, partidota gero, pintxo bate pizkat. Eta galtzen badu? Baita. Dena ospatzen da. Ikasi ma, ezin gara joan. Baina gutxenez partidua ikusiko duzu edo girora jaitsiko zara? Bai. Etxetik baina bai. Esango dugu beraz, derbia futbol partidu bat baino gehiago dela. Noski. Biltzen ditugu kultura eta kirola eta horrela jendeak, aztu egiten da futbola bakarrik, mutikena dena eta bakarrik irabaztea dena eta dena pixkat nazten da. Gure ustez nork irabaziko du? Espero dut Realak. Emaitzaren bat ematera ausartuko zinateke? Galdera zaila dagian, ez? Pronostiko bat esango didazu? Bat bi, irabaziko dugu. Eta nork sartuko ditu golak? Berenguer eta Gurutxeta. 3 bat. Nork sartuko ditu golak? Ez dakit. 2 Zorlo eta Atake. A ber, edo empate? Empate? Bai. Agian emaitzak ez dizue asko axola. Nei ez. Edo bestela atleti irabazi bat 0-2. 0-2, atletiken alde? Bi Williamsak. Villa Libredik. Bufalu, Bai. Neskak oso ondo pasatu, zuek zarete gure derbiaren adibide argia, lagunak zaretelako, pik esanoa egon daitekelako, baina batez ere euskal zaletasunak eta kulturak irabazten duelako dut. Eskerrik asko. Aupa, Idazkun, eskerrik asko. Idazkune berak ez du bere pronostikoa esan, Ez. Gero... Ni noren alde dagoen, Gero etortzeko eta galdetuko diogu. Galdetuko diogu, zer pentsatzen duen. Futbolak maskulinitatea ere oso presente izaten du askotan, batzuen gustokoa, bestentzatez. Maskulinitate horretatik harago asko ikasten ari gara pertsona batekin. Oraintxe sartuko da, Biba Albina Stardust! Kaixo! Arratsaldeon, Albina, ongi etorri. Ze
kanta, Ze ona, Ze ona. Gora Barbia, noski baiet. Boa, zora garri, Albin Estarraz, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer zaudete? Ongi. Ondo. Gaur musika kontuak izango ditugu. Noski. Musika, matxismoa, eta esate baterako zuk esango zenuke emakume batek zailtasun gehiago izan ditzakela musikaren industrian arrakasta lortzeko? Nik esango nuke baiet dudarik gabe. Edo oztopo gehiago, edo zailtasun gehiago, noski baiet. Bai. Eta esaten da baita ere, reggaetoia genero bezala matxista dela, ez da hori askotan entzun izan dugu. Baina, zure ustez, reggaetoia bera, generoa bera da matxista, ala artistak dira matxistak? Nik esango nuke artistak direla matxistak, pertsonak dira matxistak. Azkenan musika genero bat da. Hor gauza asko egin daitezke eta mezu asko bidali daitezke, gero ja artista bakoitzak egiten duena bere kontua da. Eta gero aipatzen da musikarekin azken aldian gerozta gehiago adierazpen askatasuna, eta zuk uste duzu musikan jendeak esateko duen hori esateko eskubide eduki beharko lukela? Zer galdera zaila. Begira, hau da, bizitzan bezala. Nik uste dut, guztiok badugula iritzia, baina gai batzuei buruz ez dugu iritzirik izan behar. Osea, gai batzuei buruz, ez dago iritzirik. Adibidez, feminismoari buruz edo matxismoari buruz, hala da, eta ikasi behar dugu. Orduan, mezua bidali ezagetzu, baina gero ere argizan behar duzu kritikak ongo direla, eta noiz bait ere ikasi behar duzu esan duzuna gaizki dagoela, eta barkamen askatu odena delakoa. Gaur ere kalera aterako zinen, ezta? Bai, no, eske. Honetan musika eta matxismoari buruz galdetzera. Hori. Denetarik dugu, jendeak iritzi ezberdinak ditu, eta gehien bat ikusten da ezberdintasunak gizon eta emakumeen artean, baina, ikusten duguna da, guzti ikusten dutela, emakume eta gizon arteko ezberdintasuna badagoela industrian. Baina, igerri duzu diferentzia bat emakumeen eta gizonen erantzunetan? Bai, nik bai. Edo adibidez, edo gehien bat azaltzeko moduan. Ados. Ikusiko dugu ja? Bai. Venga, ikusiko dugu Gasteizko jendeak zer pentsatzen duen musikaren industriako matxismoari buruz. Generen arteko ezberdintasuna gizarteko arlo askotan ikusi dezakegu. Eta musikan baita ere. Emakumeek zailago dute aurrera egiteko industrian, kritika zorrotzagoak jasotzen dituzte, ikus dezagun. Zuk uste duzu musikan ikusten dela emakume eta gizonen arteko ezberdintasuna? Ba, ikusten da. Bai, adibidez reggaetoiaren estiloan ikusten da, ez? Nola letra matxistak eta areagotzen direla, eta, hori ikusten daiteke. Gizonak batez ez hau sardi gehiagaz, baina ez teke olako bilurrik edo olako sonartuk izeteko sentipen hori. Reggaetoian adibidez, reggaetoi matxista pila badagola eta entzuten dugula gure diskoteketan eta horrela. Ni justu klasikoko musikaria naiz, eta orduan hor bai asko, eta eren gero eta gutxiago ustet. Askotan esaten da adibidez reggaetoia matxista dela, baina musika generoak matxistak dira? Bai, ikuste gizarte matxista batean egonta bere puntu edene badutela. Musika da. Unaltzara mira eta gertuko ez dakit, jartzen dute musika ez dakit. Reggaetoia jartzen dute eta ez da matxista batzutan. Matxista izeti dauela pertsona konkretu bateri edo kasu horretan talde bateri ez lehitute ez generuri berari. Reggaetoian bai, nabaritzen da hori matxismoa eta sexismoa. Baina, hori ere, pentsatzen dugu gaur egongoa dela, baina ez dakit, ACDC-ko abestiak edo entzuten baditugu ere horrelako iruzkinak egoten dira, ez dira bakarrik reggaetoian entzuten. Gainera gaur egun, ari dira reggaetoi feminista egiten, eta ez reggaetoia izateagatik matxista da. Jendartea matxista da, orduan dana musika eta inguru guztian egongo da matxismoa. Uste duzu emakume kritika zorrotzagoak jasotzen dituztela? Bai. Gorputzari buruz, bai, beti. Emakume bat edo famatua enbidanien kritika bitzen dabe, eta maila altu batera heldu bada ziurrenik kritikatua izango dela. Bai, eta emakumik euren buru orokorrin gehia epaitzen dabela edo kritiketan dabela. Edo igual egiten dutenan kritika gehiago daude, edo nola dauden jantzita, edo gizonezkoetan baino. Eta emakumeek zailago dute aurrera egiteko musika industria? Bai, guztiz, bai. Oztopoak bai jartzen zaizkiela gehiago. Ez bakarrik musikaren munduan edo zeran, baina bai, orokorki, bai. Azkenean gizonei beti eman izan zaie bisibilitate gehiago emakumei baino.
orden gaur egun ere hori nabaria da. Espero dut ezetz eta ustez gehiago eta gutxiago, ze orain kantautorre asko daude, Idoia, Olatz, hauek guztiak ezagutzen ditugunak, eta gero eta gehiago existitzen dira. Eta beraiek nahi dutena abesten dute. Bai, emakumeok beti dugu, kolektibo batean sartuta daudenak, beti zailagoa izango dute. Bai, zema gauza esan dituzten, Ez dela reggaetoia bakarrik, ACDC aipatu neska batek, klasikoa ere, bai. Klasikoa ere, bai. Garreta eman digu, Bai, azkenen matxismo eta bakarrik letra, ere matxismo ikusetak egu, igual antzeslan bat edo musikal bat egiterakoan, ze emakume hartzen dugun, edo hartzen badugun emakumerik, eta horre ikusten dugu matxismo. Bai, eta ACDC aipatu denan, esan du ez da berria, ez da gaur egungoa. Hori da. Hemen letra matxistak, hitz matxistak aspalditik ari gara entzuten. Aspalditik, orain hasi gara salatzen, eta esaten, hau ez dago ongi, edo letra hauek ez dago diztira guztiz onak, edo baino betidanik egon dira. Eta atzerago egiten badugu, Greziako garaietaraino joan da, orduan ere emakumea eta musika lotzen ziren, entretenimenduarekin, sedukzioarekin, artea sortzearekin baino, ez da? Hori kontuan izan da, zer egin behar da musikaren industria matxista hau geldiarazteko, Albina? Bira, nire ustez entzumar dugu denetarik. Entzumar ditugu artista berriak, emakume gehiago, queer artista gehiago, mezu polita duten artista gehiago. Nire ustez. Honek ez nahi gizonak ez dituela entzun behar, baizik eta gizonek ere beren mezuak aldatu behar dituztela. Eta orduan horretarako, igual toke bat ez, edo zerbait egin marko genuke, beraiek jakiteko zuen letrak askotan ez dira onak, eta aldatu behar dituzue. Eta zu artista handi batekin egon zara? Bueno, Euskal Herriko artistarik handienarekin egon nahi. Bai. Kai zoragarriarekin egon naiz, eta berarekin hitz egin dut nolakoa den emakume izatea musikaren industrian. Guz ezagon? Ikusiko dugu. Venga, basartu Kairekin egin zenuen elkarrizketa. Kai, cariño, zer moduz? Bueno, super ondo, hemen zu egon da. Kenduko dugu jau, ez? Duko dugu fantasiaz, eta ziko garaia elkarrizketarekin. Badakit Euskal Herria osoak ezagutzen zaituela, baina zu nolatan hasi zinen musikan? Zergatik hasi zinen musikan? Beti egon naiz abesbatzetan, gitarra jotzen, eta 18 urte nituenan YouTube kanal bate sortu nuen, eta bertan deitzen nintzen Lorito Music. Me encanta! Eta hasi nintzen coverrak egiten. Eta deskubritu nuen bertan, asko gustatzen zitzaidala mundu hau, eta orduan esan nuen, igual nire proiektu propioa sortu behar dut. Eta orduan, hasi nintzen abesti propioak egiten, eta Kairekin. Eta zu emakume izan da, zaila izan da zuretzat industria honetan hastea? Egia zan, ikusi ditut ezberdintasunak, emakumea izan da, ikusten beste gizonei zelan tratatzen dieten. Ikusten dudala, adibidez, produktore lanetan badaudela gizon asko, gero ere management enpresetan ere badaudela gizon asko, tekniko lanetan bebai, dena da, guztiak dira gizonak, eta askotan sentitzen dut ez dutela hartzen serio nire lana. Uste dutela pixkat tontoa naizela. Gertatu zait, egitea kontzertu bat, eta nire autotunea konektatzera joatea, haiek ez jakitea eta nik esatea, hau egiten da horrela. Eta haiek ez dela horrela egiten, eta nire materiala da, nik badakit zelan erabiltzen den, eta gero beste batzutan objektu sexual baten moduan sentitu egin naiz, haien begirada ez delako profesional bateko begirada, baizik eta ikusten nautela, ligatzeko moduan edo zer nirekin nahi dutela. Nire ustez ere, orokorrean eskatzen dela gehiago emakume bati, gizon bati baino. Eta duela gutxi ikusi nuen adibidez Niki Nikolen elkarrizketa bat esaten zuena, nik ez dut dantzatzen eszenatokian, eta jendeak esaten dit, noiz dantzatuko duzu? Eta berak esaten du, ni abeslaria naiz, ez naiz dantzaria. Baina ez da nahikoa, eta gainera dena superondo egin. Claro. Baina gainera superondo egin, baina gero, ongi egiten baduzu ere, kritikatzen da, ez? Edo askotan ere kritikatzen da, larru gehiegi erakusten duzuela, edo duela gutxi adibidez jarri zenuen Instagramen bideo bat, hitz egiten zuen hori buruz, ez? Bideo horrek esaten zuen, esaten dela, adibidez, asko erakusten baduzu, ez zarela hain feminista, ez? Eta
precisamente igual horrelako look batekin bazoaz, ez da gizonentzako look bat, ez da zuretzat zuri bero jartzeko. Hori da, showa emateko, atentzioa deitzeko eta igual gehiago ezagutzera emateko eta jendeak momentu herrik beratzeko. Eta gu ongi sentitzeko, gustora gaudelako. Horrela joan nahi badut, gustoko dudalako da. Zuk, Kai, orokorran reggaetoia egiten duzu, ez? Eta esaten da askotan reggaetoia matxista dela, zuk hala ikusten duzu? Nik beti esaten dut, reggaetoia ez dela matxista. Reggaetoia da musika genero bat, rock eta pop bezala, eta musika ez da matxista. Matxista dena da artista eta jartzen diozun letra eta jarrera. Total. Hori da. Entzun dugun azkeneko abestia tira izan da, noiz entzungo dugu musika berria? Bueno, esan beharra daukat, orain nagoela disko berria prestatzen. Uste dut 2023 izango dela oso urte ona. Ze ongi! Bueno, ni eta segurezki Euskal Herria oso egongo da zure musikaren zain. Eta mila esker, Kai, gurekin izatagatik eta mila esker egiten duzun lan zoragarri honengatik. Bagoaz bueltatxo bat ematera? Bai, noski. Bagoaz, superdivinas, chulitas máximas. Hala, guazen! Venga. Ai, ama, que maravilla. Berdin zen duten? Berdinak, bikiak, noski baiet. Bai. Ez gero prestatuta, ala ezkondu zen. 2023 urte oparoa izango dela esan du. Izango da. Izango da Kaiak entzat urte ona, eta emakumeentzat, eta gizartearentzat urte superona. Noski baiet. Baina mezutxo bat, utzi behar dugu ja emakumeak kritikatzeari, mesedez. Atzo Shakirak atera zuen abesti zoragarri bat, eta kritika oso larria jaso ditu, eta mesedez, utzi emakumeak pakean. Hori da nire mezua. Hori ere bai? Oso ondo, bai, horixe. Eskerrik asko. Asteburu ona izan. Mila esker eta berdin eta gora Shakira, mesedez, gora! Oso ongi, zoragarri eskerrik asko, asteburu onena izan. Eta orain agurtu ditzagun gure gaurko bi gonbidatuak dodoa sortu dute aurrentzako bideratutako podcasta eta hementxe ditugu Javier Muguruza eta Iñigo Astiz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Opa, arratsaldeon. Zergatik aurrentzako podcast bat? Zergatik ez? Zuk erantzun hobea duzu igual. Bai, ez da zaila. Bai, hobetzea dizu. Hobetzea. Bueno, diskoa bagenun, eta gero, buratu zitzaigun, pixkat diskoa bultzatzeko, lan hori bultzatzeko, ondo egon zitekela, besterik gabe, ez? Hori izan zen. Uste dut bai ez. Zalantzat. Bikote, dodo horretako kantuekin egan egiteko desiatzen gaude, eskerrik asko, Javier Muguruza Iñigo Astiz, etortzeagatik iragarkiak. Eta berehala, dodoa podcasta. Arratsaldea guztioi, ostirala arratsaldea Euskal Telebistan biba zuek, ez indarrarekin, erre horiek, Arratsaldea. Bakizun nor daugan beste erre bat, derbiak, eta Realak eta Atletik, bihar derbia. Bai, urduri zaude? Bueno, ez dakit, bihar behar bada pixka, bai, ni joatekoa naiz. Bai? Joango naiz. Bira, plana duzu orduan, nienago urduri. Ez, lasai zaude ze ba? Bai, irabazi ingo dugulako. Nork irabaziko du? Dugu, esan dut. Dugu. Denok irabaziko dugu. Ondo. Bueno, behar bada urduri egon gaitezke Maialen, ze 100 mezu jaso ditugu zuen taldeen golak nola kantatzen dituzuen entzuteko, eta orain sarrera bikoitz bat banatzeko momentua da. Eta horretarako entzun egin behar dugu irabazlearen izena. Tirapu bota! Gol! Epa! Irati Lazpiur zoriona! Kotxe zozketan zure izena. Atera da, zure gola atera da. Eta bi sarrera zuretzat, beraz badakizu bihar plana duzu derbirazoaz Irati Lazpiur zorionak. Ze ongi! Eta gol hori zure ustez norena zen? Realarena edo Atletikena? Kantatzeko moduagatik, zakitez? Maitane Urbieta ematen zuen agia? Edo Aritz Gallastegi. Ez dakit. No, Maitane. Bihar ikusiko dugu. Zoriona bintzat eta gozatu bihar, partiduaz gain sekulako festa daukazu horra, eta inguruan. Eta sekulako festa oraintxe hemen daukaguna. Dodoa Maurizio Irletako hegazti bat zen, baina ez zuen egan egiten, baina gaur guk egan egingo dugu gure gonbidatuekin. Biba Javier Muguruza eta biba Iñigo Astiz. Biba Dodoa!
Kaixo, arratsaldeon, ongietorri bikote. Ongietorri, segi barrura. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beste lasai, gure sofa hundi honetan lekua badaukaguta. Ederki. Bueno. Epa, ze goxo musika. Bai. Bueno, esan dugu... buruan sartzen da eta... Egia da, oso polita da. Esan dugu dodoak ez zuela egan egiten, baina aurrek egan egingo dute dodoarekin, Javier? Ari dira. Diskoa iaz atera zen, eta orduan hasi ziren, ustez, egan egiten, eta orain jarraipena etorri da, ez? Podcast honekin, eta sinistu nahi dugu hortan ari direla, egan egiten, ez dakit. Inigo, dodoa 17. mendean desagertu zen, umeak heldu bihurtu ala galtzen du amesteko, egan egiteko gaitasun hori? Umearen eta helduaren arabera, ez? Pentsatzen dut, ez dakit. Esaten da, ginen umea barruan dara magula, bla, bla, bla. Ez dakit, topiko asko dago eta nik egia oso zirriborrotxu ikusten dut. Baina imaginazioa beti dago, ez da egia galtzen dugunik. Bueno, orain txaitza egingo dugu dodoa, diskoa, podcasta denari buruz, baina aurretik ameslari bat, gure lagun ameslari bat agurtuko dugu, berak amets egiten duelako. Biba Ana Goitia! Kaixo, Ana! Arratsaldeon, Ana! Kaixo, ongietorri, moduz, ondo? Bai. Ana, oso gustora. Zu, lo egiteko esate baterako zer nahiago zu, isiltasuna, musika, podcasta? Igual podcasta, Bai? Zalea zara? Orain hasina zaletzen. Ez naz izan, baina oin gero eta gehiago. Begira. Eta igual, segun ze podcast, lo hartzeko edo zein ez. Baina, bueno, bai. Aspergarria. Aspergarria baina igual, ahots oso suabea daukatenak, eta holan, hitz egiten dutenak oso holan. Bai, horrek, aspergarria, igual bai. Javier eta Inigo dodoa podcasta sortu duzue, baituzue beste pare bat lagunero oso garrantzitsuak izan direnak, Mikel Aspiroz, batetik, eta bestetik, Inigo zure ume txikia, ez da? Bai, gixajoa. Pasazidanean... Nola sortu zen ideia? Bai, Javierrek bidali zidan proposamena, deitu egin zidan, telefonoz, deiak, oraindik egiten aldira, naiz eta audioak oraindik existitzen dira, eta funtzionatzen dute. Ikaragarria izan zen deskubritzea. Eta ditu zidan, hori disko bat egin nahi zuela, eta letrak ingo nitun, eta gau hartan bertan edo urrengoan, gure ume txikiak, ez dakit, 2 hilabete izango zu, bat, jaio berri. Eta ez, gau txar bat, pasazu, hola, fin esan da. Eta zuek ere bai. Oso txarra, berak txarra eta guk oso txarra. Eta bakizu holakotan, desesperatuki bilatzen duzula nola lokartu, eta lagun batek aurreko astean edo esan zidan, pilates bolaren gainean jartzeko eta funtzionatzen zuela perfekta eta hortxe jarri nintzen eta Javierren ahotsa hor nonbait sartu zitzaidan eta hor sortu zen dodoak esan zidan onomatopeiak onak dira. Eta nik onomatopeiak eta dodoak du ez da onomatopeia bat, baina nire momentu hartan, bueno, hori, eta importanteena dena lokartu zen, ume. Ze ongi. Beraz, igual podcast... Onomatopeiena sugerentzi moduan botanion, hola. Baina, heldu nun liana bat baritu. Baina polita da, esaldia bera polita da, dodoak dudatu. Esaldia bera polita da. Bai. Eta buelta manda ere, bai, dudatu dodoak. Polemika pizka, bai, egizu gustatzen zaidala eta polemika pizka sortzearen. Bai. Inok esan du, bueno, bla, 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 oiek, barruko umea eta, baina nik hortan sinisten dut. Bai? Adibidez, azkeneko, bueno, aurkeztu zirenean, podcastak eta Bilbon eta hemen eskubian dudan, lagun honek esan zuen, umeentzat baino, umeekin idatzi dut. Eta pentsatu nun, umeekin idatzi du, eta geho, bere baitan dagoen ume horrekin, ikusten da, ez? Hor egon dela lako, bat, elkarlana. Zirikatzegatik, gustatzen zaigu, bai, eta umeen ganantz. Baina... Atzizkiak euskerak hainbat ditu, eta zuk ere badukazu ume hori barruan, ze hurrengo galdera zen, nola sartu umearen munduan? Javierri erraz sartzen zaio, bai, umea barruan. Nahi nuke... Alkarrebitaz. Nire kasuan ez dakite, norberaz hitz egitea ez da erresa izaten, baina beti ere, aurrekoan Iñaki Irazukin, orain Inigo Astizekin, eta hurrengo batean ere iniz pensatzen, beti ere ume hori bizirik daukan norbaitekin lan egitea. Proiektu orokar
Mara, deitu dizaioke un proiektu horretarako edo Nikola dituko nioke, beti olako jendearekin ordu nietzat ez da bla bla bla. Nik esan dut zirri borrotxu, ez dakit, topikoen arazo hori da, batzutan egia direla, bestetan ez, bueno, hor daude. Ez dudan ez argi topikoien artean norantz joan, horregatik esan dut, ezain beste kontra edo, ez dudalako argi. Hortan ados. Ongi, jazta. Ongi ari gara. Ardia, beia, leoia, boa konstriktorra, xabita ez konstruktorra. Nortzu dire irakasena izan diezue umei, elkarrezketa bidez izango da, nola da, hau? Nola den, elkarrizketa bidez zergatik den? Bai, nola? Elkarrizketa... Letra bien sorrera edo. Bai, ez dakit, sortzen dira. Nik dodoa sortu zen ez hasieran, nire hasierako asmoa, ez dakit esan dizudan hau. Igual ez dizu, 17. mendean desagertu zen animalia bat, eta zen, ingo dut desagertutako animaliekin. Dodoarekin, tigre, sable, hori da. Hori nekienik, Horain ari zara hori ikasten? Bai. Gertatu zena zen biderdian, sortu zela behi bat, edo sortu zela beste bizirik dauden animaliak, eta ez nengon prest hoieiuko egiteko, orduan, hola sortzen dira. Ez da, agertzen dira. Neurria handi baten agertzen dira. Paseatzen dituzu eta agertu egiten dira. Zuen helburua irudimena eta entzumena lantzea, musika zaletasuna ere bai. Ze harrerari zarete jasotzen, Javier? Helburuari buruz usten badiazu. Beze asko esan ditut, Bai, eta nik gehiago gehitu nahi ditut. Hor, 3 hanka nagusi ikusten ditut nik. Literatura, musika eta umea. Eta hor tartean ez dago nire aldetik behintzat, inongo asmorik umea doktrinatzeko, didaktikoa, nola hortzak garbitu, nola zapata lotu ipurdian nola ez. Bestelako testua dira eta bestelako musikak. Hori da nire apustu, baina segurazki ez da ados egongo. Bai, ez ados nago. Gaizkiari zego bat, Javier. Ze gaizkiari. Baina musika izan daiteke ume baten irudimena lantzeko erraminta proposa, Javier? Baita, nik uste baietz. Karo, musika da, hor sartuko inake. Hor dago iruditeri bat, musika, eske, karo, nila orduan ja salto handi bat emango nuke, ni izandako umea, musika nola lagundu zion, sufritu ere egiten zuen, ez sufritu bakarri, baina sufritu ere egiten zuen ume bat, gero musikaren bidez nola bideratu, txarra ona ere bai, ja komposatzen hasi, bere ala, orduan, nik uste dut hor dagoela uniberso bat, nik ez dakit ondo azaltzen, hori. Baina badakit aberazgarria dela eta oso aberatza dela. Musikak inspiratu egiten da, azkenean, azike. Bai. 6 atal ditu Doda podcastak, EITB podcasten atalean dago. Baduzu atal berria gehiago egiteko asmorik, Inigo, edo proiekturen bat, edo? Zuri galdetu behar nizun hori. EITB-ko ordezkari modura, baina kaso ez da. Guri ondo iruditzen egu, ez da? Guri iruditu, bai. Guatik beste 6 eta... Beste 6. Ja firmatuta da gorduan, ez da? Hori ez esateko eskatu dizut. Alperrik. Atera daitezke, egin daitezke beste. 6 hauek dira, 6 pentsatu genitulako, eta benetan lehen esan dut, atera egiten direla, eta alaxe da 6 atera dira, eta beste 6 ere atera daitezke, seguraski, beste kanta batzuk. Javierrek badauka nahikoa kanta, eta nahikoa mami, beste 6, 7, igual 8. Ondo pasa genuen. Hau badakit askotan esaten dela, eta hori bai beste topiko izaten dela, baina oso ondo pasa genuen estudioan, eta farrasko egin genuen, eta... Ze ondo, gozatu egiten dela hori grabaketan uste dut, Bai, lehen aipatu dugu, ez da, podcast hau sortu horretik Dodoa diskoa, ateratzen dutela, 2021 batean, eta Javier, ez da umeentzat egiten duzun lehen diskoa, eroso sentitzen zara, genero honetan? Nik umeekin, hau gaur egun ezin da esan, baina, bueno, umeekin badaukat zerbait berezia. Gaur egun kontuz... Bai, kontuz hitzak. Kontuz bile barra batez ere esaten denarekin, denakin kontuz. Hau esan dut, ongi ulertuko dugu. Bai, bueno, umeekin nik uste dut, sartu arrokeriatzat, baina zerbait berezia dudala.
behar badan izan nintzeneko ume horrekin ere harreman berezia udalako, edo saiatzen aizelako izaten, orduan beti ere, bai literaturan, bai musikan ere, joan naiz tartekatzen helduentzako lanak eta umentzako. Eta hasi, kuriosoa da, gerora kontudatu nintzen, baina hasi nintzen bi arlo ezberdin horietan umentzako lanekin, lanetatik. Pentsa. Eta kasu honetan, disko honetan, Dodoa diskoan Inigoren hitzak dira, kantuak Inigok egindako hitzekin. Nola sortu zen, zea hori? Txispa hori edo elkarlan hori, Inigo? Bueno, lehenagotik ezagutzen genuen elkar, eta nik buruan ditudan ahots multzoaren artean, haietako bat Javierrena da. Eta batzutan gauzak idazten ditudanean, behin baino gehiagotan emailetan eta bidali dizut. Javier, honek zure ahotsa dauka, eta hemen instalatuta daukat aplikazioa Javier, eta entzun egiten dut. Eta podcasterako testuak ere, hola, ordenagailu aurrean jartzen nintzen, baina benetan hemen Javier, nik tekleatzen nuen, baina bueltan etortzen zitzaidana Javierren ahotsa eta bere dikzioa eta bere prosodia eta... Polita hori Inigo. Bai, baina hala da, zurekin eta beste musikari batzuk ere baduzkat, eta zure ahotsa eta zure kantatzeko manera inda espezifikoa, oso hor dago, hortxe dago, oso bere izita besteetatik. Ordu nola? Javier, zuke disko ateratzerakoan esan zenuen Inigoren hitzek bazutela olako puntu gaizto bat. Zer esan nahi duzu horrekin? Hori zenuen, Bai? Bai, gaizto bihurri, igual, esan behar nun, gaizto bihurri bat. Zigortzeko modukoa ez? Kontuz horrekin ere, baina berriz ere bueltatzen gara nire obsesioietako batera, ez? Oin, dena politikoki zuzena, dena kontuz, hau esan dut, etzan ogoritxu, kontuz, alda dezagun, dena politikoki zuzena, eta iruditzen zitzaidan, Inigoren kasuan, ez zirela politikoki zuzenak. Eta nik hori asko maite dut, ez? Letra batean gertatzea zerbait, eta esatea bildurri gabe, kontuz hemen ja pasatu nahi hemen hau esan dut, ai, oin, iruditzen zait dena dela oso zorrozki jarraitua. Nik hor, bai, nire erronka, politikoki zuzena edo ez, hitz hori ez dut zait gustatzen buruan eukitzea, ez da kontra egiteko ere, baina bai, ni saiatzen naizena beti da, alik eta konplejuen aurkezten dena delako, hau da, umeentzako, helduentzako, dena delako antzako, da, realidadea oso konplejua, oso problematikoa, eta hori bere horretan azaltzea. Batzuetan hitz edo sarbide simpleagoz umeak ere sartu alizateko, bestetan konplejoago helduentzako ere bai, baina hori konplejutasuna, gatazkatsutasuna, hori niri gustatzen, niretzako hori da oso material ona, orduan igual hori da hori izango da. Gero, animaliak pilo bat daude, eta piztia bakarra, goratzen zara aurrekoan nola esan zinean dago Jon Martínez. Jon Martínez. Dago beia, dago mamuak, daude dinosauriak, eta Jon Martínez. Piztia bakarra. Piztia bakarra, Jon Martínez. Eta uste ezagun bat duzula, gainera izen horrekin. Bai. Zik ez nekien hori. Ondo hartu zuen, zen hola, lizkarrik egon. Gainera, idazten ari zarenean, hain presente bali badago Inigoren estilo hori izan dezagun, lehenbizikoan asmatuko duzu, alegia, ze pentsatuko duzu, hau Inigori etzaio gustatuko, beraz aldatu egingo du, berak aldaketak eskatu baino lehenago zuk lehenbizikoan aterako zaizu dena? Bueno, Javierrentzako batzutan bai, gehienak bidalitakoak nahiko ongi joan dira, bai, ez dakit, baita ere da konplizidade kontua edo jakitea zer gustoko duzun, zer ez, eta horren arabera. Ez dakit, bidalen izkizun letren artean, ez dakit, uste dut, literaturan eta musikan egoten dira sokak, ez? Eta ni sentitzen naiz pixkat Inigoren sokakoa, eta pesatzen dut hor badago la konexio hori edo beak esaten duen feeling hori, nik uste dut, Ba, nik zure musikan gaur etorri naiz, diskoa entzuten, bueno, zure diskoetako bat, haietako bat, eta hor ironia fin hori daukatena ez zure letra, baizik eta kantatzeko moduak eta niri hori oso eroso egiten zait, orduan, ezakit, hortan blaituta zaudela, kasi paketea blaitze horrekin montatuta daukazu, ez? Osa, nahikoa doz egoten zarete, duan? Ba, uste, bakarrik artistikoki, gero egoten gara. Dinot artistikoki adoz egoten zaretela, ez da izango erreza, niri gau ez du nahi, edo nik bestea, azkenean, bi pentsona denean ez da erreza. Ez? Adostasun hori izatea.
Baina, bueno, esaten izena inigo, gero artistikoki bai, baina gero ez. Gara. Eta gero, adostasunaren ezaugarri basikoa, da bi pertsona izatea gutxienez. Gutxienez, adostasunera iristea ez da erreza, baina ezinbestekoa bi izatea. Bai, ze zure buruaz badaukazuia, arazo handi badago. Bai, ez da baidatzeko bi berrira, baina ados egoteko ere bi berrira gutxienez. Hori da. Bueno, Dodoari buruz ari gara, eta Dodoren abesti goxoak baditugu. Ez umeentzat bakarrik etxean zabeten guztientzat ere bai. Murgildu ala egatu Hortxe, Dodoak du eta Xabik esan du, Egiten du egan azkenean? Ametsa baldin bada edo ametsetako mundu baldin bada Dodoak egan egin behar du. Ai. Edo ez? Nahi du. Edo ez? Kantan, esaten da amildegi ertzean dagoela, gaur ez duela argi, bihar agian behar bada akaso apika egingo du. Eta hola, egunero. Dela, Son Gokuk bezala laino baten gainean egin ezakeena. Baita ere, zergatik ez. Niri gustatu zait izugarri marrazkia, ilustrazioak. Norenak dira, nork egiten ditu? Bai, politak. Bueno, hasi ginen ez dakit, duela 20 bat urte, hasi ginen Pedro Balmacedakin, Xixongo Pedro Balmacedakin, elkarlanean, eta niri ikaragarri gustatzen zait, eta umentzako diskotarako, umentzako ere, berak egin dizkigu ilustrazioak, nik uste dut kasu honetan Dodoarekin bete-betean asmatu duela, nahi asko gustatzen zait. Bai. Indako lana. Ez dakit, musika entzuten dugu, baina atzetik nik piano bat ere bai. Bai? Ea? Entzuten da, Bai? Hor dago? Ara, begira. Ara! Ara, begira. Ui? Mikel Azpiroz, arratsaldeon! Ze polita! Bai. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Mikel Azpiroz, ze sarrera polita egin diguzun. Arratsaldeon, bai, zemuz. Ongi, Iñigo eta Javier, nor da Mikel Azpiroz? Ze sorpresa, ze sorpresa ona. Ba, tipo bat, hor pianoa jotzen omen du. Bai, baina... Artista bat, pianoa jotzen. Dodo bat. Dodo bat gehiago hori da. Nik uste dut Dodoen artean gauzak argi dituen bakarra dela. Bai. Netza Mikel Azpiroz da lagun handi bat, aspaldiko lagun handia, eta, bueno, aspalditik helduentzako eta umentzako diskoetan ere beti alboan egoten den musikari handi bat ere bai, ez? Besteak beste. Eta Mikel, zuretzat nor dira? Hemen dauzkagun bi lagun hauek, Iñigo eta Javier. Javierrek esan duen bezala, Javier batez ere aspaldetik ezagutzen dut, eta lagun handi bat. Ja, 20 urtetik gora da bazkegu elkarrekin abenturak egiten. Eta Iñigo, oain dela gutxi ezagutu dut, baina iruditu zait imaginazio handiko genio bat. Bai, Mikel, eta Dodoaren podcast honetan noski jende asko behar da, hau aurrera ateratzeko zuk parte izan zara, zuk zer egin duzu? Bueno, guk podcastaren aurretik diskoa egin duen, Javierrekin, eta Jan Mariekai eta Carlos Arantzegi izan genituen diskoa grabatzen. Eta nik nire estudioan diskori konpondu eta grabatu egin duen. Eta ondoren, podcastean berdin, Javier eta Iñigo estudiora etorri honera, eta podcasta grabatu genuen. Bueno, eta personaje bihurtu zara podcastean. Eta, Mikel, zein dira gogorragoak, disko baten grabaketak ala podcast batenak? Bueno, presio gehiago genuen diskoaren grabaketan. Podcasta grabatzerakoan oso ondo pasa genuen. Pixkate, sartu ginen ume zea baten, umen giro baten, eta oso ondo pasa genuen. Javier, lagun artean gertatzen da, ezta? Batzutan denbora asko pasatzen duzuela elkarrekin, eta beste batzutan berriz gutxiago. Zenbat denbora pasatu duzue proiektu honekin elkarrekin?
Jo, ez dakit, diskora joaten badin bagea, betiko prozesua, ez? Hasi testuak lantzen, Iñigoren testuak, nik egin, doinu horiek konposatu, Mikeli pasa, Mikelek pixkat hor zirri borro bat ja taldearentzat landu, hor egoten dira, bisitak, nik egiten dizkidoanak, Mikeli, Baskari batzuk tartean egoten dira bai, eta gero urrengo pausu izan zen, grabatzea, orduan, beti ere ordu franko izaten dira. Baina Mikelek esan moduan, gero podcastena izan zen, ez dakit oso samur joan zen prozesu bat, elkartu eta hori far batzuk egin, ondo zijoalakoan denok pozik eta gustora gelditu ginen, emaitzakin, ez dakit. Hori hirurok errepikatu duzu gainera oso ondo pasatzen utela. Mikel, azkena noiz egon zineten elkarrekin? Hirurok podcasta bukatu genduen hemen, esango nizuke. Eta gero Javierrekin, ez dakit oin dela ez asko egin zen. Javierrekin maizioten naiz. Eta aurrera begira, proiektu berririk baduzu buruan, Iñigo? Elkarrekin egiteko? Kontratua sinatu behar. Egia. Hemen ari gara, Zuek sinatu behar duzu orain. Jai, hemen ari gara prestatzen. Ni pozarren, Mikelekin, baina Mikele musikaria izaparte, podcastean katu ere bada, katu bihurtzen da, bere azamarrak katu felino bihurtzen dira. Eta Javierrekin, bi hauekin gustora lan egiten dut, oso jende atsegina da, eta zer egiten duen badakiena, hori gauza handia da. Mikel, hor pianoan aurrean zaudela, katu bat nola izango litzateke? Egin dezakezu katuarena eskuekin? Zerana. Hala izan zane. Podcastko katua. Orduan elefante batze izango dute da, Hori ez dingo bestela pianoa txikituko nuke. Horretu ez egitea. Esate baterako. Oso ona. Bueno, Mikel, zuk 2023ari zer eskatzen diozu? Gauza haundi arruntak ez da, normal segitzea, osasuna izatea eta proiektu politik egitea. Gauza, askorik ez, baina aldi beren asko ez da. Gauza horik ondo izatea, asko izatea da, beraz, hori eskatzen diot. Honen hau padizugu, urte honetan ere, Mikel Azpiroz mila esker sorpresa hau ematen laguntzearen, eta ongi izan, aurrera begira berriz ere elkartzen zaren. Gero, beste gauza bat. Esan? Iñigo, nik nekin kazetari ezala eta imaginazio hondikoa, baina zenekin bateri jolea ere bazanik. Orduan, estudiora etorri eta hemen aritzu zen, bateria jotzen orduan behar bada beste proiektu bat horrekin egin beharko dugu. Behar duzu. Iñigo baterian dala. Ara, bateriarekin zean animalia egin daiteke, Iñigo? Nik oso gutxi. Xomorroa. Xomorro itxusi bat. Zora garri. Bueno, Mikel Azpiroz, plazer bat, eskerrik asko. Ondo izan. Agur, bai. Aio, Mikel. Bueno, eta hemen animali artean gaudela eta berreketan gustora gaudela, honena izango da pixkatxo bat, gizaki izatera itzultzea eta kafetxo bat hartzea. Ana Goitia. Egingo dugu kafetestegia. Bai, pasatuzten nirekin kafetxo bat hartzea. Bai, kafetegia da monekura. Honegin. Hemen txedaukagu kafetegia. Elkarrizketak ere bai. Zuek normalian kaferik hartzen duzue? Barri hortxela, bai, hartzen duzue kafea? Bai, ezta? Nik bai. Bai? Asko, behar duzu igual inspiratzeko eta holan kafea edo ez? Ni zutik eusteko. Zutik? Oso berandu hasi nintzen, 34 urterekin edo. Bai, oso berandu. Baina berandu. Nik orduan uste dut utzi nula. Mira. Nire kalkulun arabera 60rekin hasiko naiz fumatzen. Bai, ez, erretzen. Eta, esnerik edo nahi duzue? Ez. Esnea pixkat bai. Bai, apurtxo bat. Bale. Bueno, eta zenbat kafe hartu dituzue zuek hau podcast hau prestatzen adibidez? Nahi duzu esnerik? Ez. Ba, ez dakit. Asko hartzen dituzue, ala gehiago ardo tartean o... Ez, ni ardoak beste leku batzutara eramaten nahu. Bai. Barkatu, ardoren bat hartu benun, ez? Grabatu ondoren hor Baskarian... Ni Coca-Cola hartu nun, edo kafe edo Coca-Cola eta... Baderzagan berak ardorik ez zu hartzen. Igual bai hartu nun bai. Zerbezare bat. Ondo, lehen hitz egin dugu zuen aur txikia, ez da hor barruan oraindik, denok daukaguna, nik uste dut danok daukagula batzuk gehiago, bestatzu gutxiago.
Eta komentatu duzu hor, momentu batean, igual txikitan edo musikak lagundu egin zizula, nolabait txarra eta ona ateratzen. Bai, nik uste baietz. Zenbat urtekin hasi zinen zu musika munduan oso azkarra hasi zinen edo? 5 urtekin hasi nintzen. 5 urtekin? 5 urtekin erosi zidaten, akordio txiki bat, larrinaga txiki bat, txuria, oraindikan etxean duguna. Aiba, oraindik badaukazu, Bueno, daukagu hor jarrita, baina ez du soinurik ateatzen eta ezer, Baina gaur egun da halako apaingarri bat salan dagoena, akordio txikitxo bat, hola txuria, eta horrekin hasi nintzen. Eta nik uste, gerora egiten dituzun zeago eta horiek izaten dira, baina nik uste baietz, lagungarri izan zela, zenbait gauza, zenbait tristura, eta kuriosoa da, zuk gaur egun hartzen duzu, idazle baten biografiaten nire urtzaro zoriontxo izan zen, eta nik esan zen dut. Nola posible, hain gizon kultua, hain gizon jakintzua, eta ez jakitea ume baten bizipenak izaten direla gazik osoak, eta direla alaitasuna handiak, baina tristeziak, abandono sentimenduak, mila kontu, Osea, hor dago mosaiko bat izugarria dena. Eta nire kasuan ere uste dut, halako izan zela, eta beti ere musikan 8 urtekin edo nik konposatu nuen Ana izeneko kanta Agoitzen. Nire izena gainera, hau izan da, bai, dudarik gabe, hau ez da kasualitatea, nik uste dute, Ana izeneko abesti bat 8 urterekin. Bai, Agoitzen, Nafarroan, joate ginen, oporretan, Agoitzeko familia batekin eta hola, eta neska bat gustatu eta inion Ana. 8 urtekin? Eta orain... 8 behatzi. Eta gogoratzen duzu abesti hori edo jotzen duzu noiz bai? Jarrai dezagun, ze... Bai, goatzen naiz, baina oso kantu txarra. Bai, 8 urterekin egin da, eta zure kasu... Nik ez diot kantarik idatzi sekula Anari, ez? Baina, letra eta musika inigo, Letra ere bai. Letra eta musika, dena. Nik uste dut hor urrengo podcast batean, Ana, zuk nahi duzuna da Anarentzako. Claro, Anarentzako abestia. Beste kontratu bat. Beste bat. Inigo, eta zure kasuan, noiz hasi zinen idazten? Olerkiak, noiz konturatu zinen? Idazten ditula olerkiak, ez dezen izan konturatu gabe, nahiko olerkiak ez zaizkizu etortzen adin horta, Juanik berduzu haien bila, bai. Gero ja behin sartzen zarenean mobidan, ja etortzen zaizkizu, baina sartzearena zu Juanik berduzu. Mira, nik egia esan, lehenengo, bertso eskola bat izaten genuen Ultzaman, betortzen zen Josema Leitza erakustera eta rimatzearena, eta letrak sartzearena estrukturetan, oso jolas polita da eta oso ederra, eta oso eskerronekoa gainera, zer rimatzen baldin badu gainera gauze funtzionatzen dute, eta goratzen zu, eta hori egiten nuen, eta gero pixkat zarxiago nera bezaroan edo nik nahi nun izan Marea taldeko letrista. Marea taldekoa, Nahi nun izan Kutxi Romero, orduan nik idatzen dituen letra pilo bat, ilargia, distira, gauza pilo bat. Eta besti horren duen daude? Ez dira existitzen. Hori ere ez da, ez hori? Existitzen ziren 14 urteko nerabearen fantasian, ez ziren kantatzen ditu ni, baina... Marea, garagarri. Eta oraindik ere entzuten dudanean, eta txaka horiek, gustatzen zaiz, hori. Ni horrek liluratu ninduen. Eta goratzen naiz, irakasle bat izan genuen, eta ni bertsoak idazten ditu, rimatzen zuten gauzak, eta behin junkalde ditzen zen. Eta esan zidan, Inigo, saiatu ez rimatzen, egin rimatu gabe, eta niretzako hori izan zen, eta uste dut hola sortu zela lehenengo. Bai, klaro, beste, ez dakit, beti bide bat hartzen bezala ez, eta bapatean esate dizute, asko zabalagoa da, eta niretzat hori izan zen deskubrimentu haundi bat. Gizon hau da sorpresa kutsa bat. Esan du Mikelek genio bat dala, Genio bat, bai. Genio bat. Niri sekula inork ez nago esan genio bat zenik. Niri Mikelek, ez dago gaizki. Ez dago gaizki, ez. Eta, apur bat, haurtzaroakin gogoratuta, gaur egun, aurrentzako, badaude, podcast, hainbeste gauza. Zuen haurtzaroan, nola ikusten duzu umeentzako, musika, liburuak eta, bazegoen, asko aldatu da ordutik ona? Be, askoz gazteago da, Bai, pentsatzen, bai, hori da. Bere bizipena, noski, bai. Bai, imaginatzen dut zurean. Zeuden ipuinak eta bai. Aski ederrak gainera, klasikoak, bestelakoak ere bai, TVoak ere bat zeuden, ez dakite gaur egun
TVO entzun, eta ez dakiz jeneri zer datorkion burura, baina komikiak eta horiek egiten genuen guk, bueno, fusilatu. Gaina superzaleak, etxean, denak, ez? Bai. TVO zaleak. Bai, alde hortatik nik ez daukat keixa hondirik. Uste duzuek gaur egun falta dela aurrentzako? Gauza gehiago? Jo, eske gaur egun falta da gauza gehiago, euskeraz beti falta dira. Euskaraz, bai, euskara latin nabi. Baina ez da produkzio faltagatik, edo da formula bateko kotxeak nola ateratzen diren, batzuk lehenago eta besteak atzerago, posizio horregatik bakarrik ja faltan daude gauza asko, eta faltan dagoen gauzetako bat, ez da inbeste zer sortzen den, baizik eta sortzen den horrek ze blaitze maila duen gizartean edo ez, euskerazko gauza eder askoak badaude orain ere, Javierren garaian bazeden, nire garaian bazeden, gaur egun badaude, gertatzen dena da, horiek ze pole position horretan, hasierako puntu horretan non abiatzen diren, txakur batzuk polizia direnak, beren kotxeetan igotzen direnak, ez dut izena esango, baina dene dakigu, horiek pole positioneko lehenengo postuan daude, ez? Bai, hola, esponja itxurako da. Horiek denak lehenengo postuan daude, eta, bueno, hori da gehiago, nik uste dute hori, posizionala dela gehiago gabezia. Blaitze horretan, esan duzu? Bai, uste duzu izo? Polita. Sorpresa kutsa bada. Ze polita hitz egiten duen, ez da zelako egia da, Osa, hitz egiten be, olerkilaria. Argazkitara jongo gara. Zure, bueno, txikitako, edo bai, txikitako bizipen bat, ez da, argazki baten ikusiko dugu, da, Euskadi Irratiko lehengo estudio sarretan, ez da? Hortxe ikusten ari gara. Nortzuk dira, nortzu daude hor, eta zergatik argazki hau? Horrentxe hartu naiz, ez diodala bisatu, Arantxa Iturberi, bere argazki bat aterako zela, Arantxa Iturbe, zure argazki bat aterako da telebistan. Horain badakizu, Arantxa. Eskuinekoa Arantxa Iturbe da, eta ezkerrekoa nire aita Peio Astiz. Egiten zuen Arantxa Iturbe, guztut, larun batetan, zeukan programa bat Euskadi Irratian, eta gure aita joaten zen, albaitaria zen, gure aita. Eta joaten zen albaitaritzari buruz aritzera, Arantxa Iturberekin, eta behin gogoratzen naiz, gonbidatu nindutela, eta bueno, oso bisita polita izan zela niretzako, zegon nire aita, eraman nindun berak, noski, eta zegon baita ere Joseba Tapia ere, bai. Eta goratzen dut, bai, zen, bueno, katxondo bat zen, eta da, esan dizut, ez da, hori da, eta izango da, segurazki, eta Arantxa Iturbek presentatu zuenean, eta goratzen dugu Joseba Tapia, eta irratia zen. Eta goratzen dut, Joseba Tapiak altxatu zitula eskuak, eta eman zuela buelta bat zilan, eta ni ume mokordo bat nintzen, eta esan, wow, hau inork ez du ikusi bakarrik nik. Zu bakarrik? Eta uste hor izan zen irratiaren magia sentitzea edo, eta geroztik, hor, bueno, egin dute denetatik irratian. Irratian ibili zara asko, Bai, denetatik egin dute irratian. Oso, no? Denetatik. Eta, denetarik, baina dena, igual gauza batzuk ezin dira kontatu, hemen. Javier, zurekin jugo gara. Zure argazkian be aur bat agertzen da? Bai. Polita, eskimaltxo bat balitz ezela. Ze argazki polita? Zu agertzen zara hor, nor da umetxo hori, eta nila argazki hau? Endaian izan daiteke? Bueno, Bilobetako bada, eta Endaiako ondartzan gaude. Guretzat, gure familiarentzat, Endaiako ondartza oso berezia da aspalditik. Eta, bueno, hor gaude neguan, atzo kasualidadez, Margarit Duraz idazleari irakurri nion neguko paisaje hori ondartza neguan, ze xarma, zer daukan, ez? Eta hor gaude, gogoan dut, izugarrizko hotza egiten zuela, pandemia bete-betean eta hola, baina, bueno, zoriontsu gaude, ez da? Hor, postasun handia islatzen da. Eta, bueno, horregatik. Zure bilobarekin, zelan begiratzen duen aita hona. Oso polita, argazki benetan politak biak, eta bizipenak ez, apur bat aurrak beti presente. Aurren podcast batekin zaudete orain, baina danetik egin duzu, ez bakarrik aurren literatura, musika, bai helduentzako. Zer nahiago duzu? Nik uste dut gure podcasteko lehenengo piezan esaten den bezala, sortzailea badoa oianera, sumatzen du piztiaren bat hor dabilela eta jartzen du trampa bat poltsikoan duen dena delakoarekin.
eta sortea handia baldin badu, zerbait harrapatuko du, baina gehienetan ez du ezer harrapatzen. Eta harrapatzen duenetan ere zerbait, hau da berdin du helduentzako poema bat edo umeentzako poema bat, harrapatzen duenean ere poema hori adibidez, ez du ziur jakingo hasieran entzun duen piztia hori ote zen edo beste bat. Baina edozein kasutan egingo dena da postu zeo zer harrapatu duelako. Nik uste dut hori dela. Ez da zer nahiago bakoitza du bere... Nola kontatzen duen historia bai, Ze erantzuna eman duzune. Podcastean dator, Hori izan da, ja, prestatutako. Ja, bertan egin dako. Bertso idatzia zen hori. Bai, nuke jakingo esaten, Ana, ez dakit. Dana gustatzen jatzu. Bai, ni sentitu izan naiz oso gustora helduentzako gauzak egiten eta umentzako gauzak ere. Bai, eta oraintxe bertan oso gustora sentitzen naiz azkenik urteotan buru belarri nago aurrentzako musikan eta mundu hortan eta benetan gozatzen nahi naiz, oso gustora nabil, baina bueno. Hombre, sekulako ekipoa daukazu gainera, juntatzen zara musikari batzuekin, haiekin ura edatea ere plazerra dela. Pentsa, ura edatea ere, Bai, Mikelekin egon gara, baina hor daude Zemagilekai, hor dago Carlos Arantegi, hor dago Nieves Arilla, hor dago, karo, ekipo hori da. Bai, edo zer eginda ere, beti ondo. Bukatu zaigu denbora. Eta oso gustora gona zuekin, plazerra izan da benetan. Bai, gauza bera. Eta kafean nahi baduzu eraman, bertara joango gara. Primeran. Eraman zuekin eta... Vale. Mi esker. Zuri, bueno, ondo izan. Bai. Ni ja... Duenak itzegin eta edan eta itzegin eta janbiak batera egite ez da arraza izaten. Baina... Ez dena erraza izaten da ulertzea, hori egiten duena. Baina goxua omen dago ez da? Hori izaten dute? Bai, goxua dago. Hori izaten dute. Karo, zuek hemen kastigatu. Maialenek kolakaua uste dut nahiago du. Bai, nahiago dut. Bueno, hartu lasai kafea, ze orain, atal berri bat estrenatu behar dugu. Gurekin da, Izaskun Moyano. Kaixo, Bueno, Izaskun atal berri bat. Zer raro, horren beste kamera, horren beste bero. Zer egin behar duzu urte berri honetan? Ba, begira, atal berri bat estrenatuko dugu, eta egia esan eskertzeko bada, ze larun ba ez, igandetik aurrera ja, elurra dator, beraz, bueno, astean behin hemen goxo-goxotan egotea zuekin, ba, eskertzeko. Oso, bero egiten du, oza, hemen... Berdina da, kaleo. Izaskun, ze izango da zure esentzia, esango dugu, zure atalaren esentzia? Ba, galdera ona. Gauza da, astean behin. Zer? Dodoak duta du. Nik uste dut baiet. Baiet, ados. Astean behin hemen izango nauzue atal berri bat aurkezten, eta gure gonbidatuarekin zer ikusia izango du. Barre egingo dugu, ondo pasatuko dugu, eta Jeusi nahi konture izena izango. Bai. Jeusi nahi konture. Lekitxarra izan da lortuko duzu. Bai, Jeusi naiz kontuan. Hori da, konturatu naiz, edo nik asko errepikatu. Jabetu naiz, edo... Hori da, ohartu naiz. Politxa da, gustatzen jat. Politxa dauka. Asko. Jeusi nahi konture. Ze ondo. Ados. Ba, bueno... Erreportaia bat duzu, ezta? Zer? Erreportaia bat ekarri digozu. Hori da, bai. Bueno, kaletik nator, eta kalean jarraituko dugu, oraindik Frozen asko izango duzu disfrutatzeko. Eta, bueno, kasu honetan esan bezala, gonbidatuarekin zer ikusi duen zerbait egin dugu, zuek zuen podcast aurkeztera etorri zarete. Eta ni, bueno, Euskal Herritik ibili naiz, zehazki Altzon, eta bertan galdetu dut, ea podcasta badakiten zer den. Eta saiakera txiki bat ere egin dugu, ikusi nahi duzue? Bai. Bueno, ona hemen lehenengo reportajea, eta hau da, altzotarrek dakitena podcastei buruz, ikusi. Zuk badakizu zer den podcast bat? Ez dakit. Irratia entzutan duzu? Bai, gehien bat, larun bat eta igandea. Goizero jartze du irratia. Irratiarekin jaikitzen zara? Bai, radio despertador da. Zer entzutan duzu? Goizetan, Euskal Irratia. Faktoria entzutan duzu? Bai, hoi da. Irrati bidez entzutan duzu edo internet bidez edo? Nik telebiziotik jartzet. Telebiziotik? Bai, sakatzet 2 aldiz zazpie, eta ja ateatzen die irrati gutxik. Mobileko radioa entzuten. Mobileko radioa, erakutsi guzu? Bai, ez da ikusten, zerre. Lagunduko dizut? Irratiaren aplikazioa daukazu? Eta nondik lortu duzu hori? Ba, seme jarri ziten. Se está quedando sin espacio. Nik esaten baldin badizut aukera daukazula. Irratia entzuteko, baina nahi duzun orduan, nahi duzun egunetan, nola geratzen zara? Oso ondo iruditzen zait. Erakutsiko dizut? Adibidez, bai pasa, Euskadi Irratikoa da. Arratsaldeon, saio entzuteko zenbatek piztu duzu irratia? Guk. Eta zenbatak izarete bai pasa internet bidez? Internet bidez.
Baina ematen dut zuzenen dela. Ematen dut zuzenan dela. Ni gomedapenak nahi dizut podcast bat sortzeko, edo irratsaio bat egiteko. Egingo zanuke nirekin? Gaizkiatetzen ma gaizkiatea. Baina oso ondo pasatuko dugu. Bai, a ber, oso ondo. Venga, torre. Ze moduz ondo? Mina ematen dute? Ez. Ia ondo. Ba, pixka eta palesta dute, baina ondo. Bueno, lehenik eta behin kafe hartzen ari gara neskak, zezuek kafe hartzen duzue? Astelena eta ostiraletan. Astelena eta ostiraletan, eta zergatik egun horietan? Ba, gimnasia egun horietan daukulako. Gimnasia atera eta beste ordu bete bat guretzako. Gogoratu mikrofonara hitz egitea. Eta zeri buruz hitz egiten duzu hemen kafe baten bueltan? Ba, eskelataz. Pelota partidu buruz zertxu ginen. Noren aldeko azareta hemen altzon? Ba, zabaletan. Zetik guri erakuste iunan, beren eskara. Ze saltza dago altzon, zeri buruz zaritza zarete? Herritarren inguruan ere mintzatzen zarete edo salseoa dago herrian? Bueno. Burugabe uste dituzue guztiak? Seko. Lehen komentatu didazue, egunkaritik ere ateratzen duzuela berriak. Bai, adibidez, baten bat komentatu. Behasaingo matrimonio horrena, dakela 210 urte bihin arten. Zemat? 210 urte bihin arten. Andrek dake 108 urte eta gizonak 102. Baina ze jaten dute, Nik uste ez duela jaten horretik endau. Ze iruditzen, 80 urte ezkonduta eramatea? Bueno, bata beste asko eman beharra daula. Aspertu beharra gertuko zituen. Egongo zinatekete zuek 80 urte ezkonduta. Gizon berarekin. Aizu bidea da makiu, Bai. Zuen artean, sekretu handirik ez da egongo. Laguna hori Nik uste beti ote dila sekretu. Bai, kontatu nahi diguzu baten bat orain? Oiri ezpaie kontatu zuri nola kontatu zitu. Zakit konturatu zareten, irratsaio bat osatu dugu. Bai, Ondo, ez duzuen nahi izan, baina ondo hartu nauzue eta ondo pasatzen ari zarete. Bai, eta kafea hor zuten. Hartuko dugu, errazun. Eskerrik asko, gonbidapenagatik. Venga, zueke. Baita gure ikusleei ere etortzeagatik eskerrik asko, Ondo aritu gara gure podcastean. Bai, gustatu zaizue. Etorriko gara bueltan ere. Ei, oso ona itazun, Oso podcast ona da hori. Iztun paregabeak, Zuek, aurretzat egin duzue, igual hor beste ideia bat ere badago, nagusientzako podcast bat, edo... Nik uste errepikatu inberdozula zona. Esan diate behin eta listo, ez dakit. Nola lortu genezake berriz joatea, igual pasta batzuk eraman da, edo kafe ona eraman da, edo tea, edo... Kafeari buruz anak daki asko. Ba, neu jungo naz kafiaz, eta bitu jungo gara bezala. Hemendik musu handi bat beraiei ikusten ari direlako, gure altzoko lagunak, altzoko ostatuan daudelako bibazuek ikusten, beraz, neskak musu handi. Bajat. Zoragar. Ona, itazun, eskerrik asko oso polita, Azken finean podcastetan hori da, ez da? Aipatu zuen bezala giro ona sortzea, eta hori beste aldera eramatea nola, bai, entzuten duenaren gana? Podcast bat egitea, erreza da, zaila izaten dena podcast on bat egitea. Gainotzeko gauza guztietan bezala, baina, bueno, olako iztunekin eta olako fenomenoekin daukazu erdia eginda, egia esan. Ondo egon da. Bai, ez da? Bereiek aurkitu dute, momentu eroso bat, espazio eroso bat, eta gustora zeuden antzematen zen hori, ez da? Bai. Ondo, Idazko, eskerrik asko, benetan politika. Eskerrik asteburu nahi izan. Berdin. Eskerrik asko, Idazko. Inigo, Euskadi Literatura Saria 2020, gazeta aur eta gazte literatura kategorian, irakurriko dugu Joemak eta Polasak. Ongi, oso ongi duzu. Bai, nasgarri xamarra da. Joemak eta Polasak, ze suposatu zuen zuretzat sari horrek? Ba, dirua, azteko, benetan eta zintzoki esan da, diru parrastada bat, eta ez da poesia idazten hasten zarenean, ez da buruan edukitzen duzun gauza bat, orduan, sorpresa hori izan zen, alde batetik, eta, bueno, bestetik, aitortza ere, bai, eta hori ere, ederra da, ni ez naiz oso eroso sentitzen sariekin, orokorrean. Horregatik, debekatu adiot nire buruari aurkeztea inongo sariketara. Ateratzen hau nik sortzeko behar dudan lekutik. Jartzen hau, formula bateko irudia esan dut den, hori jartzen hau karreran eta lehian edo, eta nik hori ez dut bat ere maite, ez didalako balio.
Eta orduan, ies egiten diot sariketei. Sariketa hau aldiz, eman egiten dizute ez zara zu aurkezten, baizik eta hartu egiten zaituzte eta saritu, ez? Eta poza, klaro, nola ez? Eta, familiakoek esan alizateko, bai, semeak irabazi du, edo nire jebak irabazi du. Hortarako ere oso ongi etortzen da, familikoak arrotu alizateko. Niretzat, pixkat, zai izaten da hori, gero bling-bling horretaz urrundu eta berriz ere niretzat sorkuntzarako egokia den tempo eta giro horretara itzultzea. Maite Mutu Berria ilustratzaileak Joemak eta Polasakeko irudiak sortu zituenak esaten duen bezala, da kontra sortzen duzu eta gero aurkeztea tokatzen zaizu justo zure sorkuntzari buruz zalantzak sortzen zaizkizunean. Eta orduan tokatzen zaizu esatea, hau bestea, defenditzea, eta justo da beti ja pixkat ozten ari zaizunean sortu duzunarekiko berotasuna, eta negoziazioa arraroa dira, egia esan. Baina, hobe horrela negoziatzea ez irabazita baino, ez? Hobe ez dut irabazi baino, irabazi dut ze problema. Problema hori bestea baino. Diru aipatu dut, eta egia da, irabazi zuenean diru iruditu zaiola, gero dodoa egin zuen, eta ja. Orduko ura zen, pixar bat. Gero fama iritsi zen, eta ja. Bai, fama, eta ja. Javier, eta zuk, ume bat ikusten duzunean zure musika entzuten zer sentitzen duzu? Poza handia, ez? Eta adibidez podcastekin egin duguna izan da elkarri pasa informazioa, eta nik uste dut Inigorentzat ere pozgarri izan dela, ez? Esan dio danean, honek, Bilbao honek, adibidez, hau aipatu dit, eta ez dakiz eta da entzegin du, bestia engantzatu da, ez da engantzatu, eta beak ere pasa dizkit, bere txostenak, eta oso pozgarri izaten da. Hori da, benetako saria hori da. Esatzen duzunean gauza bat umei gustatuko zaiela uste duzuna, eta ikusten duzunean gustatu egiten zaiela, eta ume bati gustatzen zaienean zerbait, gustatzen zaio erabat, ez? Ez dago... Ez da animaliak bezala, ez? Erabat murgiltzen dira egiten ari diren horretan, ez da... Orduan, debozio horrekin gustatzen zaionean, hori da benetan, ez? Sari bat. Bai, adibidez, lehenko gunean alabak aipatu zidan, leheno Mikelekin egon gara, eta hor pitxitzi horretan, egeritu zidela engantzatuta, ez? Katuarenean. Katuaren zea hortan, eta egeritu zidela biakola kotxean zijoazela, hori jarri, eta horren posta ondila sentitzen da, ez? Bai, katua, zuk hor dagoela uste duzun katua, hor dagoelako, ez? Konstatatuta delako. Polita. Eskerrik asko benetan bisitagatik, gogoratuko dugu, Dodoa podcasta hortxe dagoela EITB podcasten atarian, aukeran, eta guztiontzat balio duela, eta guztio gozatu dezakegula zuen podcastarekin. Mila esker bisitagatik, eta sinatuko dugu beste... Behar dizuen. Orain prestatu dut. Zuen sinadura bakarrik falta dira. Eskerrik asko etortzegatik. Eskerrik asko. Aste buru hona izan. Ze polita, egia zen kantua oso polita. Dodoak, dudatu, oso polita da. Oso polita da. Pasatzeko ere balio du. Eta ardiak zaintzeko ere balioko du. Ariz Gamboa, Arratsaldeon. Zuk musika entzuten duzu ardiak zaintzeko, adibidez? Arratsaldeon bikote ikusentzule guzti-guztioi. Bai, entzuten dut, ni oso musikazalea naiz. Eta egia esan lana gustorako egiten laguntzen dit. Askotan ibiltzen naiz kaskoak jarrita. Hori bai, kaskoa jartzeko aukera dagonean, ze askotan adi ibili behar gara bostentzuekin, azken finean inguruan gertatzen diren gauzak ere belarri bidez entzuten ditugulako eta ikusten ditugulako. Beraz, bai, musika entzuten dut, baino ahaldu danean. Aritz, horre entzunak dira eta kontatzen dira, ez da, hainbat etxaldetan esate baterako behiei musika klasikoa gustatzen zaiela esne gehiago emateko, edo beste etxalde batzuetan agian Euskadi irratia edo irratiren bat etengabe jarrita egoten dela, zuek horrelako teknikarik erabiltzen duzue? Ez, nik normalean musika entzuten dudanean, nire aurikularrekin entzuten dut, eta horrela pakea ere, ze normalean bakarrik ez nago lanean, eta ondokoak ere ez du zertan nire musika entzun behar. Eta ardiek entzuten dutena da, jeste makinaren soinua, eta beraien marrakak. Pentsa, beraien artean ere etengabe komunikatzen direla, eta ahots bidez ere. Eta bai, badaude ikerketak, zeinek esaten duten, animaliek ere gustokoa dutela musika, baina ikerketa horiek berak ere erakusten digute, zenbait musika ez dutela gustoko, eta ez dela beti berdina izaten.
Beraz, bueno, hartzai, unai, edo hauntzai, edo zamaltzai, bakoitzak jakin beharko du bere animaliei ze gustatzen zaien. Erki, polita musika eta animalien arteko lotura hori. Beno, gaur, ostirala arratsaldea da. Aritz, ohitura onak ez dira galdu behar eta galderak erantzuten jarraituko dugu? Bai, ez da, horretarako presetoriko zinen. Hauxe da lehenbizikoa. Bai, noski. Hau, Aritz, askotan hitz egiten duzu ekonomia zirkularrari buruz. Zer da hori? Bueno, ekonomia zirkularra da sistema ekonomiko eta sozial bat, bai? Bi komponenteak ditu eta bilatzen duena da nolabait ere ondasunak eta zerbitzuak sortzeko bide horretan, sortzen diren produktuak lehen gaietik abiatu eta alik eta hondakin eta ondorio kaltegarri gutxien utz dezaten, bai? Prozesu hauen ondorioz gelditzen den, ondorengoari ere irten bidea emanez. Hori da zirkularitatea, Alegia, produktu batek hasi eta bukatzeko etengabeko ziklo batean has dadila. Gure gaur egungo sistema lineala da. Produzitzen ditu, lehen gaia, konsumitzen ditugu eta zabor bilakatzen dira. Eta justo horren kontrako sistema da. Eta ez bakarrik produktuak sortzeko orduan, harreman ekonomikoa baizik eta soziala ere. Alegia, konsumitzailea eta langilearen artean ematen den harremana ere iraunkorra izatea. Alegia ez dadila izan zapalkuntza lineal batean ematen den harremana. Ekonomia zirkularrari dagokionez gauza asko egiten dira Euskal Herrian, eta, adibide asko ditugu, adibidez ongarria, ez? Gure animaliek belarra jaten dute, larretik ateratzen da, lurrak ematen du, hauek jatearen poderioz kaka eta pixa egiten dute, hori bildu eta berriro erabiltzen dugu, berriro ere belarra sortzeko. Hori da ekonomia zirkularraren printzipioa, ez? Horrela, etengabe eukiko dugun ondasun batek ez du inungo zaborrik sortzen. Hori adibide hona da, ongarriaren, ez da? Zeuk sortzen duzu, eta gero zeuk erabiltzen duzu. Badira adibide gehiago, zuen etxaldean edo beste etxaldeetan, ongarriaren parean daudenak? Bai, noski, ongarriaz aparte, badaude adibideak gizarte mailan egiten ditugunak, ez? Adibidez, birziklaketaren bidez. Alegia, produktu bat erabili ondoren, bigarren bizitza bat ematea. Horrela, produktu horren bizitza luzatzen dugu, eta erabilera handitu edo hobetu egiten da. Horrela, produktu bat egin denetik, erabilera bat edo gehiago eduki ditzake. Nik akordatzen naiz, amak, korrikako petoak nola erabiltzen zituen gero, erosketak egiteko poltsa bezala, josi bidez. Beraz, adibidetxo bat izango litzateke. Gure ingurunean adibideak badaude eta baserri mundura bueltatuko bagina, ikusiko genuke berrerabiltzeari eta gauzak zabor nola nahi ez bilakatzeari ze garrantzia ematen zitzaion. Adibidez, sardin lata handiak erabiltzen ziren gazta egiteko zimitzak bailiran, ez? Gauza gutxi botatzen ziren eta horiek gordetzen ziren eta erabilera hori ematen zitzaion. Bada pentsamolde bat ekonomiara eta gizartera eraman da, gure bizitza iraunkorragoa, jasangarriagoa eta justuago bat egiteko. Entzun dezagun bigarren galdera. Hau, Aritz, nire galdera da, ea bertako animale guztiak edakaten bertako arraza bat. Orduan, nola zaude mundu hortan sartuta, nahiko nuke pixka eta horrei joko eman eta gure erantzuna eman, ea denak hemen bertako arraza daukaten. Aio. Esan beharra dago, bertan dauden animali guztiak ez direla zertan bertako arraza izan. Eta animaliek berak nik esango nuke bai. Esan nahi dut oioetan, behietan, behorretan, ardietan, zerrietan baditugu bertako arrazak. Baino gero, arrazaren erabileraren arabera, agian ez daude ordezkatuta bertako arrazekin animali hoien funtzioa. Oso agerikoa da adibidez, frisoi erako esne behia, ez? Esne behitarako espezifikoki esnea ekoizteko behiei dagokionez, bertako arraza espezifikorik ez daukagu. Askoz ere raza rustiko eta diversifikaziorako gehiago balio izan dutenak erabili dira, ez? Baina frisoiek hemen urte asko daramazkite eta oso egokituak daude bertako pentseetara ere. Eta badaude hartzai nahi batzuk, bertako pentsak baliatuz esnea ekoizten dutela arraza horiekin.
Baina nik esango nuke bertako arraza ia ordezkatuta dagoela, laborantzarako erabiltzen den animali guztiekin. Eta hemen bibazuegen ezagutu ditugu, ahateak, kreaser atea adibidez ezagutu genuen, potxokak badakizue, edo burgete, edo jakak bezala ezagutzen direnak, edo euskal zaldia, edo euskal behorra, horiek ere bertako arrazak dira, ardietan, sasi ardia, rasa naparra, ardilatxa, bai mutur beltza eta bai mutur gorria, karrantzarra, euskal txerria, zerrietan adibidez, euskal oioak, hor daude zilarra, lumagorria, beltza, lepasoia, hain zuzen ere, bertara propio egokitutako variedade osatzen duten arraza asko ditugu, animali guztiak ordezkatzeko baino, bertan dauden animali guztiak ez dira zertan bertako arrazakoak izan behar. Ariz Gamboa, guazen, 3. galderarekin. Apariz, kaixo, galdera bat. Zemuz izango aurtengo gazta, hori galdera nahi nuke. Bale, ondo segi, gero arte, aur. Bueno, aurtengo gazta izango da ohikoa izaten den bezain goxoa. Esan nahi dut, gaztari dagokionez gehiago eragiten du kanpoko baldintzak, lehorteak eta horrelakoek gehiago baldintzatzen dute produkzio kantitatea. Bai, zenbat gazta aurkituko dugun, eta gero bestetik eta oso importantea dena, gazta horren hartu emanaren ondorioz, nekazariari edo abeltzainari gelditzen zaion errentagarritasuna. Kostoak asko igo dira, baino, azkenean saltzera ateratzen direnean salneurria ez da asko aldatu. Horren ondorioz, hartzaiek salduko duten gazta horrengatik jasuko duten kopurua asko murriztu da. Bestetik, hartzaiok, saiatzen garena da, daukagun lehen gai horrekin, esnearekin alik eta gazta oberena egiten. Eta esan beharra dago, kanpoko faktore ambientalegatik, adibidez, afinazio garaian, nahiko babestuak daudela, kamarak ditugu, ontze kamarak ditugu, oso ongi egokituak gazta hori egiteko. Eta bestetik, belarra ugariagoa edo eskaxagoa izan bada ere, guk eskainiko diogun, gure animali eskainiko diogun jan hori ziurtatuta dagoenez, hauek emango diguten esnea ere ziurtatuta dago. Eta pentsatu beharko genukena da, ea nola datorren udaberria, jakiteko orduan bai udaberrian egiten hasten garen gazta hori nola aterako den, baino hori nik ez daukat bola magikorik eta ez dakit ze gertatuko den. Ariz Gamboa, ostirala da eta agurtu duzu gure ikusentzulea. Ostiratxo! Bueno, ikusentzuleoi eta zuei ere badakizue asteburua datorrela, asteburu hontan plan proposamen bat egiten dizuet. Hurbildu Iruñara, geltoki zaharrera eta bertan azoka polita edukiko duzue, bizilurrek antolatuta eta gainera urtaro egin nahi duena. Oso plan polita eta noski Euskal Herrian eman daitezken azoka guztietara. Egiten duzuen plana eginda ere ongi pasa eta bueltatu astelenean bertan egongo garelako. Bibazue. Hau Pariz, eskerrik asko, asteburu ona izan zazu zuk ere, eta gu itzuliko gara bai astelenean. Eta lehen da biziko orduan, sagardotegiei buruz hitz egin behar dugu demoraldia hasi delako. Txotxe egingo dugu eta gero Mikel Elizegirekin gure txokoak. Eta ondoren Xabi zart izango dugu Jon Garaterekin, beraz, presatu zaitez. Beraz, txotx eta gero bi pailazo potx eta lotx. Astelena sekulakoa izango da, orain gaur egun asteburu ona pasaba muixo ondi bat guztiontzat, bibagu eta bibazue! Eguzkia!